Bai. Entzuten didazu, ezta? Lasai, lasai, lasai. Eguerdion, eguerdion, egunon. Bueno, esango nuke aste hasiera hontan euskal giroa bezala ikusko dugu gurekin gaur, lankide izango dugun, Anitz Calonjek gurekin bat egiten duen, aipatu dudan, honetan. Manu Maritxalar naiz eta Gipuzkoako Arraun Federazioaren eskutik, gaurko Gipuzkoako emakumezkoen eta gizonezkoen txapelketak eskaintzeko asmoarekin hurbildu gara Orio inguru honetara. Eguraldia behintzat ez da aitzaki izango itsasoaren egoerari dagokionez. Ilun, bai, baina bueno, honek ere badu bere xarma, badu bere edertasuna. Oraindik eta gehiago ikusita urak bare-bare daudela, plato-plato, eta behintzat alde hortatik aitzakirik ez dute izango, ez, gaurkoan arraunlariek bere lanak nahi eta ahal duten moduan egin ahal izateko. Gipuzkoako txapelketak izango direla aipatu dizuegu jada, Bizkaikoak ere jokoan izango dira, 5.556 metroko eremuan arituko dira gizonezkoak, emakumezkoak, ziaboga bakarrera jokatu lehiatuko dute, bigarrenak izango dira gainera. Bigarrenak izango dira, lehian, lehendabizi gizonezkoek lehiatuko baitute, berehala eskainiko dizuegu kale zozketak eskainitakoaren arabera, ze ordenetan irtengo diren kale, txanda bakoitzean, kale zozketak emandakoa ere berehala jakitera emango dizuegu. Gipuzkoako gizonezkoen 54. txapelketari buruz ari baikara. Hasierako urteetan, ez da, datorik ez dago eta orduan gureak, garai bateko lagunen batekin eta berak pasatako datu horiekin, Xabier Lauzirika estrobo handiaren, datu horiek ikusita, badakigu, Kontxan eta Estatuko txapelketan ze Gipuzkoako taldek parte hartzen zuen, ondorioz Gipuzkoako txapelduna izango zelakotan, horrela. Beste datorik ez genuenez, horrela izendatuak izan dira rankingetan. Eta kontua kontu atzera begiratuta, lehendabizikoa 1977an jokatutakoa izan zen hura, Hondarribiak irabazitakoa hain zuzen ere, gero lehorte handi xamarra izan zuten eta 2004 urteraino ez zuten berriro garaipenik lortu. Hori bai, hortik aurrera motorra arrankau eta 15 aldiz lortu dute Hondarribiakoak Gipuzkoako txapeldun izatea gizonezkoen, mailan. Ranking horretan, oriotarrak ditugu bigarren postuan 12 garaipenekin eta San Pedrotarrak hirugarrenean 9 garaipenekin gizonezkoei dagokionez. Emakumezkoena geroxeago aipatuko dizuegu. Aipatu bezala emakumezkoen txanda edo lehia bigarrena izango baita. Anintze Calonje, eguerdi on. Kaixo, egun on. Zera esan dut, euskal giroa bezala esan dezakegula, bueno, behintzat hemen ohiko xamarra izaten dena, ez da? Hola eguraldi tristea itxuraz, baina bueno, behintzat arraunlariek bere lanerako aitzakirik izango ez dutena. Bai, da ez, lainotu ikustea, hemen Getariko xaguare justu ikuste deu. Eta hola, euri langar pixkat Baina ondo eta polita, ez, bestela Bai, Kepa bai. Iribarri, irratiko lankidea haserretuko zaigu. Bai, bai. Hori, euli langar pixkat, baina bueno, haizea apenas ez, eta itsasoa ere nahiko lasai ikusten da, orduan, arraunerako egia esan, giro egokia. Bai, eta bueno, lanerako prestatzen hasiak ditugu lehen txandan irtengo diren ontziak kale zozketak emandakoaren arabera, bigarren kaletik Zarauzko bata izango dugu, hirugarrenetik Larun Kosta eta Ibaika Oreretako taldea, hirugarren kaletik. Zer diozu, itxuraz, oraingoz behintzat, eta egoera ikusita, ez dirudi kaleek eragin handi xamarra handiegi izan dezaketenik, ez da? Ez, ez, hemendik ikusita behintzat, hoxe, ez dago Gaina hemendik eroso ikusten da, eta ño, eh? Urduritasun gutxiagorekin, ez da? Bai, hori bai, hori bai. Eta ez, hori bai, itsasoa lasai ikusten da, olatua apenas dago, eta hori, kaleen artean ere. ba, diferentzi gutxi. Itxuraz ikusiko Itxuraz, dugu. oraingoz, Ze bai. Gainera punta hauek korronteek eragin handi xamarra izaten dute, bertakoek ondo dakiten moduan, ontziak nahiko lerrokatuak ikusten ditugu, eta itxuraz une batetik bestera. Hortxe Elias Arruebarrena epaile lanetan ikusten dugu, azken baieztapenak eskatu, eta ea bandera noiz astin, bandera txuria, okei, lehorretik ere altxatu dute, ja, lanean ditugu lau ontziak, Zarautz bigarren kaletik, Larun Kosta hirugarrenetik, Hibaika laugarren kaletik, 20 segunduak igaro arte estropada geratu ahal izango da matxuraren bat edo ezustekoren bat gertatuko balitz, baina estropada ja da, balekoa da, 20 segunduak bete dira, lanean hiru taldeak, ez dizut testu hartuko hasieratik, ez dizut eskatuko nor doan aurretik galdetzea, erreferentziek ere eragin handi xamarra izaten baitute. Bai, bueno, oraindik ere gaina ez dugu gehiegi ikusten, ez? Eta bueno, esan dezuna, hemendik ere perspektiba ez da onena, eta begira, ben aireko iruditik ja ikusten ari gea. Bai, eta zoragarria alde hortatik gaur eguneko tresneriak eskaintzen dizkiguten argazki hauek, eh? Bai, egia esan. Ontzi barruan ere sartzen dira momentu batzuetan, eta, buf. Bueno, itxuraz, bigarren kalea izan daiteke agian branka erakusten ari zaiena aurkariei. Bagatxo txikia ere badagoela, hemendik ez da askorik nabaritzen, baina uretako plano batzuk ikusita ontzien branka zertxobait ikusten dugu, aidean. Bai, mugitzen dira pixka eta bat, bai. hasi bezain pronto haizea ere esango nuke gora egiten hasi dela. Baliteke. Bueno, nik behintzat pixka bat, Pixka bat, bai. nabari, edo Bai, golpeak urduritasuna izango ote da? Ah, baliteke hori ere izatea. Denboraldia gaurkoarekin, denboraldia ofiziala gaurkoarekin martxan jartzen baitzaigu, ez da? Bai, ba hori da, ez? Gaur da pixka bat, ba hori, lehenengo estropada, lehenengo benetako froga, ez? Aurretikan, ba, egon dia udaberri, negualdean ere, ba, frogatxo batzuk, eta bueno, baina, bueno. Hor ikusten denak ez du ezer adierazten, gero denboraldiari begira. Izpi bat agian, nondik joan daitekeen bakoitza. Hori betikoa da. Ez, emaitza hauek ez dute balio, ez dakit, hauekin ez da gero irabazten, ez, baina hauek irabazi ere egin behar dira, eta normalean denboraldi atarien irabazten dutenek ere gero errepikatu egiten dute denboraldi bai, amaieran. egia da, hori egia da. Baina, bueno, gaur, nik uste gaur ikusiko dela ja pixka bat, benetan nun dauden ontzi bakoitza eta honek markatuko dula, ba hori ez, ba, bueno, datorren astean ere Euskadiko txapelketa dago, ba, gaur azkenen plazak jokatzen dira, hemen jendeak Bermeon, Bermeoko arraun taldearen 50 urte aurrena dala eta Hori da, eta bueno, ba, gaur ere inorrek ez dula ezer alde egiten utziko, ez? Ba, hemen egun horretarako plazak jokatzen dira, eta bueno, ba, Bai, garrantzitsua lau da. lehenek lortuko dute Euskadiko txapelketan parte hartu ahal izateko, Hori da, hori da. eskubidea. Estropada, gizonezkoen estropada izanik, lau luzetara jokatuko da. Alde hortatik gainera, jo, hasieratik hasi behar naiz ja estu hartzen. Jo, jo, jo. Ez, estatuko txapelketari buruz, ba, azkenean itxuraz, eta ikusita, Kantauri itsasoan gehiengo batek, bi luzetara lehiatzen dutela emakumezkoen mailan, estatuko federazioak ere onartu du txapelketak bi luzetara jokatzea, bazan garaia. Ez dakit hori da nik behintzat pentsatzen dutena. Bota, heldu jok. Bai, ba, bueno, ez dakit, ez, betiko eztabaida da, eta ba, nik uste konplikatua dela, ez? Alde batera Zu zer jartzea zara, edo lau beste luze aldea. egitearen aldekoa? Ni naiz dena berdin jokatzearen aldekoa. Baita ni Hau da, ere. hau da, ligak Baita ni ere. eta autonomikoak eta probintzia artekoak bi luzetara jokatzen badira, ba uste dut, estatukoa ere, ba, bueno, horta jokatu beharko litzakela. Baina, claro, kontuan izan behar dugu Galizian beste modu batera jokatzen dutela. Bai. Orduan, ba, bueno, hor dago pixka bat, bai da berdintzea kontua, baina, bueno, nik ere esaten dut, bueno, pues aizu, zergatik bi edo zergatik lau, hau, ba, goazen hiruta jokatzea, ez? Ba, edo goazen berdintasunaren aldeko beste Bai, igual. beste aldarrikapen bat egitea. Materiala ere egokia izatea emakumezkoentzarako, emakumezkoentzako bai pisuetan, bai neurrietan, zergatik emakumezkoak izaten dituzue hainbat lesio gehiago, besoen goikaldean, bularrean, bat eta beste, alturan ez direlako horren egokia zuentzako. Traineruak. Bai, azken Hori ere azkenean iruditzen zait berdintasunaren aldeko aldarrikapena ere izan beharko litzakela, ez da? Bai, eta ni beti pentsatu dut, ez? Zergatik pisua botatzeakoan ez da bola berdina izaten gizonezkoena eta emakumezkoena, por ejemplo. Bai, baina eta beti pentsatu dut, ez? Eta traineru hauek eginda daudela pisu batzuentzako eta gorpuzkera batzuentzako eta ba hemen Gizonezkoek ere aldarrikapen hori egin dezakegu, ez? Bai. Neurri berdinak dira orain erabiltzen direnak, edo 100 edo 150 urte erabiltzen zirenekin. Ikusiko zenituen garai bateko argazki horiek hankekoak bakarrik zijoazenak. Bai. Eta danak barruan sartzen ziren. Sartu hain metro 90 inguruko 13 tipo, Bai, a ber ze leku geratzen zaizun. Gorpuzkerak ere asko aldatu dira eta modua ere asko aldatu da, ez? Orain oso atletikoa da eta asko aldatu Bai, da. txuletak eta Bai, denboraldi amaieran. Bueno, goazen orain hiltzea, ze goiza luze izango dugu eztabaidarako. Anitz. Bueno, ba, hortxe ikusten ditugu, ja, eta, ja, bueno, aizu, ba, ze esango dugu? Ia bizilagunen arteko lehia polita ikusten ari garela, ez da? Bai. Zarauztarrak zertxobait aurretik sartu dira, ea denbora horiek, berehala jasotzen ditugun. Baina argi ikusi da aurretik sartutakoak direla, eta ja, Ibaikak ere laugarren, kale hortatik maniobra egin du, 5 minutu eta 29 eta 30 segundo inguru erabili dituztelarik, behin-behineko denborak eta, holako garrantzirik ez eman guk emandako denbora hauei, erreferentziak besterik ez baitira. Bai, ba, bueno, hori esandakoa, Zarautz eta Larrun Kosta, ba, bate-batea sartu dira Ziabogan, eta, bueno, badirudi txanda hontako lehia, ba, beraien artean jokatuko dela, ez? Ibaika ja lehenengo luzetikan atzea xamar gelditu da eta uste ja lehiatik kanpo dagola erabat. Bueno, ahalegintzen ari ginen, denbora horiek ahalik eta azkarren jasotzeko bidea egiten. Bueno, beste bide bat ere egin dugu eta Hementxe denbora. Hortxe ditugu, bai. Ba, denborarik laburrena Zarautzek, aipatu bezala, 5 minutu eta 4 segundu, segundotxo bat gehiago behar izan dute Larun Kostakoek, eta 5:22ko denbora markatu dute, ondorioz 16 segundo gehiago, ez, 17 segundo gehiago Ibaikakoek. Zarauztarrek baino, enbatakoek baino, bigarren luzeari ekin diote, eta bueno, ba, lehen posturako lehia horrek berean jarraitzen duela, alde handirik ez dirudi, dagoenik bien artean, nahiz eta zarauztarrak diren aurretik datozenak, ez da? Hala, iruditzen zait. Bueno, ez dakit, bai, orain irudi ikusten honek dugunaren arabera, bai. Irudi honek pixkat igual zehatzen du, baino ez dakit Lapurdik ez ote duen pixkat aurre hartu eta Bai, igual bai, bai. Bai, ez da igual oso Ikusten horregatik gustatzen zait niri beti emakumezkoen bat lantaldean izatea, guk berehala botatzen bai ditugu eta zuek normalean pixka bat gehiago aztertzen duzue eta zehatzagoak izaten dira. Begira, hor ere ikusten Bai, da, bai, bai, erreferentzia hontan Bueno, bai. oraindik eta garbiago. Bai, hemen badirudi traineru bateko aldea edo badutela, baina, Bai. bueno, ez da igual ere ez oso erreferentzi zuzena, ez beti ere pixkat engainatzen dulako, igual ez dakit. Ez, ez, nik esango, bueno, lehen ere bota dut, osea, que orain, no, erresago, ni bai, bai, Lapurdikoak iruditzen zait zertxobait, aurre hartzen ari zaiotela zarauztarrei. Lapurdik, gorabehera dexenteak izan zituen denboraldi amaieran, baina itxuraz Mikel Portularrumeren eskutik ondo ekiten ari zaiote denboraldiari eta gogotsu heldu. Eta, bueno, aizu, hainbestian, ez da? Bai, bai, eta, bueno, ba, gaur bezalako egun batean ere, ba, bueno, badakizu, ba, Hau arrauna da, ez da? Badakizu non zauden eta badakizu txapelketa irabazteko ze aukera dituzu, baina, bueno, ba, zure txanda irabaztea ere, ba, uste dut oso garrantzitsua dela, eta Bakoitzak bere aurkari eta bere helburuak jartzen dizkio bere buruari. Hori da, hori da. Argi dago, ba. Bai, eta luzen zehar nik esango nuke alde areagotzea lortzen ari direla, Iparraldekoak. Bai. 8 minutu eta erdi estropadari hasiera eman zaionetik, gogoratu Gipuzkoako txapelketa jokoan, 54. gizonezkoen Gipuzkoako txapelketa, Zarautz, Lapurdi eta Ibaika ditugula, 2, 3 eta laugarren kaletatik. Hurrengo txandan horrela irtengo dira beste hiru partaideak Zumaia lehen kaletik, Pasai Donibane bigarrenetik eta, Pasai Donibaneren alboan San Pedrotarrak izan behar. Eta Pasai San Pedro hirugarren kaletik irtengo zaigu. Eta hirugarren txandan, ba, teorian, favorito nagusiak Getaria. Berexagoa gero eta ia gutxiago ikusten ari garen Getaria lehen kaletik, Orio bigarrenetik, etxekoak gaur favorito nagusi bezala irtengo dira, Hondarribia hirugarrenetik, azken 5 urteetan garaile izan direnak bata bestearen atzetik, hirugarren kaletik, eta Donostiarra izango dugu laugarren kaletik. Lehengo asteburuan Mutrikun erakutsitakoaren ondoren, oso kontuan izan beharreko taldea ere, ezta? Donostiarra. Bai, eta denboraldi aurrean egin dian estropadetan ere, aurria markatu dutenak izan dira Orio eta Donostiarra, ez? Eta, esan duzun bezala, azkeneko txanda hortan daude gaurko favoritoak, eta ez badago susto handirik, hor egon beharko luke ere gaurko txapelduna. Bai, ezusteko handirik ez bada behintzat, itxuraz hortik irten beharko litzake 54. Gipuzkoako txapelduna, beste guztien, baimena eta errespetuarekin. Tresneriak eta hola txukuntzen eta tontzen ari naiz, langarroa gero eta gehiago eta gauza paperak eta bustitzen hasi zaizkigu. Eta ea behar bezala amaitzen ditugun. Bigarren ziabogarako prest, eta bai, argiago eta hortxe iparraldekoak ja, 10:13 inguru, ja, 10:15. Behin behineko denborak berriro ere diot, eta goiza guztian zehar kontuan izan guk hasiera batean emandako denborak, guk gure tresneriarekin harturikoak direla, baina gero epaileen denbora ofizialak edo behintzat baliagarriak, jaso eta berehala eskainiko dizkizuegula. Ziabogan arazorik ez dute izan, eguraldiak ere horretarako sailkapenik ez, sailkatze problemarik ez dizkiete lortu, eta bigarren luzeari ekiten ari zaiote Hibaikakoak Oreretakoak ja, 10:50, hortxe, 49, 50. Bai. Hauek ere arazorik ez dute izan laugarren kale horretatik eta ekin diote hirugarren luzeari. Goazen, pasa dizkigute fitxatu dugun lankide berriak epaileen denborak, Lapurdik 10:12, 10:15. Zarautzek eta Hibaikak 10:59. Ni baina finago ibili zara, Anitze. Eskerrik asko. Hemen lehia ikusten ari gara lehen postu horretarako, ze hirugarrena iruditzen zait, nahiko finkatuta dagoela, gauza arrarorik gertatzen ez bada, ezta? Bai, badakigu ere, Hibaika talde apalagoa dela, eta gaur, beraiena egitea etorri dira noski, eta argi dago bukaera arte dana emango dutela, baina lehenengo luzetik ja atzean gelditzen joan dira, eta sorpresa handi bat egon beharko litzake orain estropada buelta emateko, ez? Nirekin ez direla haserretuko nire herritarrak, baina talde apala gizonezkoetan, emakumezkoetan, jo. Bai. Errespetua sortzen duen talde horietakoa dugu, ez da? Bai. Historiara begiratuta, eta Gipuzkoako txapelduna ere behin izandakoak. Bada zerbait. Bai, azkenen herri bakoitzean ere igual, ez? Alde batea, bestea, egia da, Errenterin, emakumeen traineruak izan dula indarra handiagoa mutilenak baino, ez? Igual inguruan ditun herrietan Errenterin ere nahiko bereziak ere, badakizu. Eta neskak ez dizut kontatuko. Hori esatez badute etxea, ezin naute bueltatzen utziko eta. Baina, hori, emakumeen traineruak eduki ditula oso urte onak eta goi mailan, eta orain ere berriz goi mailan daude, agian ez hain talde indartsuekin, edo, nik uste ere orokorrean emakumeen arraunian ere, talde guztik asko indartsu diala eta horrek ere markatu ditula diferentziak. Batzuk gehiago, besteak, ahal izan duten neurrian, zerbait gutxiago, beste batzuk, ia ia ezer, talde apalagoak eta, posibilitate gutxiago izan dituztenak, edo hortan sartu nahi izan ez dutenek ere, bere neurrian bakoitzak, baina hori ere aipatu behar genuen. Bai, eta, nahi iruditzen zait ere, mutilen arraunian ere, holako talde apalak egotea, jarraitzea eta azken finean beti esaten da, goi maila egoteko beko maila egon behar da, ze goi maila ez da existitzen bekorik gabe. Eta rekonozitu behar dela talde hauek egiten duten lana ere bai, ez? Eta honea etorri eta ausartu eta atera beraien mailatik gorago dauden jendeakin eta lehiari eutsi eta aizu, denen lana rekonozitu behar da. Dudarik gabe eta txalotzekoa da. Baina zergatik traineruan hori gertatzen da eta trainerietan esaterako ez da holakorik gertatzen, eta orain dela ja urte batzuk badaramatzagu, eztabaida horiekin, ez da? Zenbat talde kuko egiten dioten, bat eta beste. Logika horrei jarraituta ere, traineruan txapelketan parte hartzea ere litzake horren logikoa izango, ezta? Pixka bat ziriga sartzen ari naiz, eh? Bai, eta bueno. baten batek, bueno, ez, baina trainerilletan onartzen baldin badugu, zergatik ez da egiten trainerutan? Uko egitea, badakit ez dugula ezer egingo, ez gara aterako. Bueno, alde batetik egon daiteke hor kontxako karamelua, ez? Ba, Bai, bueno, bai, azkenean, horixe nahi nun, horixe nahi nun botatzea. Nik uste hori dela arrazoi argienetako bat gaur honea etortzeko, ez? Honek aukera ematen du, beste baldintza batzuen artean, Gipuzkoako txapelketan parte hartzeak ere, ematen dizu aukera, gero Kontxako sailkatze estropadan parte hartzeko, ez? Eta, bueno, nik uste gipuzkoarrek batez ere, bueno. Hori da dugun gozokietariko bat, ez? Hoi da, bai, Gipuzkoarrak bai. izateaz gain. Bai. Bizkaitarrak uste dut Bizkaiko txapelketa jarraitzen ari direla, eh? Seguraski baietz. Ez dut uste ez gipuzkoarrek egongo janik gaurko egunean. Bueno, aurrera doa estropada eta hirugarren, ziabogara hurbiltzen ari zaizkigu, Garmendia Enbataren, patroi, veterano laguna, Xarpas familiako patroi, prestatzaile eta betidanik arraunarekin murgilduta izan den, laguna eta sarria iparraldeko ontzian, Brankas itxuraz zertxobait parekatu ote diren goazen orain erreferentzi baliagarriagoa hartzea. Bai, Zarautz berriz badirudi pixka bat aurreatu dela, ez? Lehen ziabogan brankas hartu diete eta hontan, Bai, ja 15:41, ja 42 segundu bateko aldea. Guk hartutako erreferentzi ez ofizial horren arabera, baina iruditzen zait Lapurdikoak hobeto giratu dutela eta momentuan ja zertxobait, parean edo aurretik jartzea lortu dutela, eh? Eta Errekondoren, agindutara datozen Hibaikakoak oraindik ere segundotxo batzuk beharko dituzte, aizu, itxuraz, laugarren luze honetarako emozio pixka bat egon ditekela. Bai, honek erabakiko du estropada. Eta bueno, beste bi luzeak holaxe joan dira, egia esan. Eta Garmendiak izango al du azken emaitza horretan, eraginik. Eremua eta guzti ingurua ezin hobeto ezagutzen duen patroia dugu. Bai, esan daiteke hauek etxean jokatzen dutela, ez? Ez ezazula, dudan jarri. Bai, hori, azkenen behin entrenamentu eremua ere hauxe da, eta Hortxe, Hibaika, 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 Hibaika. Ja. Hamasei 59, xabal xamar hartu dute gainera ziaboga, bazpare arazorik ez izateko, atzetik joan da, hori bakarrik falta zitzaien, ez da? Bai, hori da. Estutzea eta Eta, bai, arriskatzeagatik gero berriz Bueno, rektifikatu behar izatea. Hementxe ditugu, Zarautz, Lapurdiri eman diote lehendabiziko postu hori, 15:40, 15:41. Enbatak, Zarautzak eta Hibaikaren denbora, 16:36. Eta hauen lehia orain gertu-gertutik jarraitu beharko dugu, ezta? Bai, Itxuraz gainera arrokeri gutxi. Ez, bi ontzia pare paren, eta Hortxe dituzue denborak. Oso ondo, eskerrik asko. Antolakuntzatik, Orioko lagunak zera jakitera eman digu, kaleak errespetatu behar direla, bakoitzak bere kaletik sartu behar duela, dato esanguratsua batzutan patroiek ere izaten baitituzte ere, hankasartzetxoak, baina garesti ordaindu daitezkeenak, kale azken luzean hartutako norabide eta buiak, bere lekutik ez uztearekin, ez da? Bai, hori, ba. 20 minutuko estropada ondoren, hona iritsita, okerreko Nere galdera kaletik zera da, sartzea, ba. orain Garmendia ze ari da, bigarren kaleruntz sartzen gero, zertxobait, barrualdera enfilatzeko, ze, orain metro gutxiago daude lehen baino bien artean, eh? Bai, ematen du elkartu egin diala, eta batez ere Zarautz izan dela pixka bat, kanpora Eta sarri esku altxatuta ere ikusi dugu, ez? Bai, hemen distantzi gutxi dago Bai, bion artean, eh? oso gutxi. Ta bueno, Bost, sei metroko aldea besterik ez da izango, bi taldetako arraunen artean. Agian hor pixkat eutxi, hor nahi dio bigarren kale horri pegatu, ba, gero bukaeratxoan, bukaera hortan, pues, Kalea errespetatu behar denez, ezin izango dute iparraldekoek lehen kaletik sartu, eta lehen kalete, edo bigarren kaletik doazen zarauztarrak erdialdera hartu, eta gero barrualdera enfilatuko dute seguruenik, Bai. baldin eta korronteak ez badie markatzen, norabide horretan jarraitzea. Bai, hori da, ez? Baina, bueno, hemen tendentzia bai da pixka bat, ba hori, olatuak beti bultzatzen zaitu pixka bat. Hori izaten da ohikoena, ez da? Bai, eta hola zeharka bezala dagoenez. Epaile azur, xerifa iritsi da. Ea, orain, pakeak Ezartzea lortzen duen, ezta? Bai, bueno, nik uste nahiko distantzi badagola, bai, bai, bai. Zarautz ez bada gehiago Baina oso ondo dago, denborarekin eta lasaitasunez, eta urduritasun askorik gabe hurbildu eta esatea, mutilok! Bai, ze, Aurrea! Ze esan duen bezala, igual ez dira, bueno, aizu, ez, inork ez daki, ez? Bandera agian ere hemen jokatzen ari bai, da. Eta handiagoak ikusitakoak gara, eh? Horregatik, eta bueno, ba, garrantzitsua eta baita eremu hontan ere. Bai, garrantzitsua da zure txandan irabaztea eta Zarautzen erreakzioa, eh? Bai, oain aurreratu dela dirudi, ez? Baga traineru erdi bat edo Bai, ez dakit, momentu batzuetan iruditzen zait dagoen baga apur hau ez ote dauden hobeto aprobetxatzen. Bai. Bon, nik sentsazioa daukate eta bueno, pues adibidez, agian Gaizkak egin dun norabide aldaketatxo hori, ba, oain mesedetako erabiltzen bai, ari da. Baina orain erreakzioa ikusten ari gara Lapurdikoen aldetik, eh? Erritmoa gora eta jo eta Bai, jo datoz, jo eta jo. Minutu azpiko lana tokatzen zaie eta Ui, bai, zarauztarren erreakzioa. Aizu, ba, lehen estropada honetan hasi gara ja emozioarekin, eusten ari zaiote, eh? Eusten ari zaiete enbatakoek. Nik uste dut, Garmendiak hartutako erabakiarekin asmatu duela. Bai. Eta lortzen ari direla behintzat, abantailarik ez izatea, hirugarren kaletik, dijoazen, iparraldekoak. Bai, da, esango nuke traineru bateko diferentzia atera diotela eta argi sartuko diela agian traineru eskasa, baina bai. Bai. Ea, goazen, enbata, Zarautz, ja! Eta, bai, ja! Traineru txikia ez, ederra. Bai, traineru luze bat atera diete. Eta Hibaikakoak oraindik ere lanak amaitzear, berehala jasoko ditugu, espero dugu, denborak, berehala jasotzea, ez zait iruditzen, arazorik izan denik, eta iruditzen zait, Hibaikakoak Oreretakoak iritsi bezain pronto bandera txuria altxatuko duela epaile jaunak. Behintzat, horrela ez izateko arrazoirik ez zait iruditzen egon denik. Ba, ez da aparteko ezer gertatu. Hortxe, bere lanean, erritmo askorik ere ez dirudi daramatenik, eh? Hauek ikusi dute, egin dute gaur egin beharreko lana, eta bere helburuak suposatzen dut beste momentu batzuetan, izango dituztela. Bai, gaurkoa etorri eta estropada jokatu eta horrekin nik uste bukatuko dutela. KE bigarren, mailan arituko dira. Eta gainera aurten nahiko goiz, buruz ari naiz, baina iruditzen zait, ekainaren erdialdea edo lehen estropada egingo dara, Bai, Oreretan. normalian KE Liga eta ET Liga, ba hori, ba. Eta, ja! Amaitu dituzte bere lanak, San Juanen hauek ere. inguruan edo hasten da, eta ba hori, ba, hogei, hogeita bat, Bai, baina normalean Madalena inguruan egiten zuten, Errenderian estropada, herriko festak direla eta ez direla. Bueno, ba, hemen ditugu denborak, eta ba, garaipena Zarautzek lortu du, hogei, hogeita hemezortzi, laurogei, horixe da, bai, hor ikusten ari zarete pantailan, iparraldekoak, Larukostak, hogei, berrogeita bi, lau, lau segundu, traineru luzea, aipatu bezala, eta Hibaikakoen denbora hogeita bat, berrogeita hamabost, berrogeita hemeretzi, hemen bideo finishen beharrik ez da izan, hortxe, ikusten dugu zarauztarren, amaiera, zorionak, txanda irabazteagatik eta erakutsitako maila horregatik, eta Lapurdikoak ere gustatu zait, eh? Lehiakor ikusi ditut eta denboraldi amaieran izan zituzten gorabehera guzti horiek itxuraz baztertu dituzte, eta lanerako, lehiarako prest daudela Portularrumek prestaturikoak gaur ikusitakoaren, arabera esango nuke. Ze irakurketa egiten duzu? Egiten duzu zuk, Lize? Bueno, ba, aipatu bezala, bueno, Zarautz eta Larrun Kosta, ba, maila berdinen ditugu eta bueno, pues lehia izango dutela beraien liga hortan ere, gaur ikusi da, orain hau aurretik, gero beste aurretik, ba, hor pare parean ibili dira. Ontze lehiakorra, ze gainera Zarautz, KE liga horretan, ez dut esango oilar nagusien artean dagoenik, baina ez da oilar nagusi horien, gandik urrutiegi. Ez, eta, bueno, eta hau Bandera hainbatetan ikusi ditzazkegula iruditzen zait. Bai, eta, urtero ere bakizu, ba, aldaketak daude, eta aurten, ba, pixkat ikusi beharko da nola hasten dien traineruak, ez? Ba, bueno, ba, bakoitzak bere aldaketak eta bere estrategiak eta nola prestatu dituen neguan zehar. Eta ba, bueno, entrenatzaile aldaketak eta gauza horiek ere asko eragite dutela. Jo, eta gainera, ai, ia, arkatza, lapitza lurrera joan zaigu. Zera esatera nindoan, gainera hemen nahiko traumatikoa izan zen, hasiera batean batek jarraitu behar zuela, Jon Sansamendik hain zuzen ere, Jon Sansamendik Bermeoko deia jaso, eta ba, hortxe ibili izan bera ere lagundu nahirik taldea ez umezurtz uzteagatik, eta gorabehera batzuk izan ziren, eta horiek ez dira baldintzarik aproposenak normalean denboraldi bat egiteko, ez da? Ez, eta gero ba, arraunlariei beai ere suposatzen die. Horregatik diot, arraunlarientzako suposatzen duenerako. Zuri, ba hori, ba, azkenen fisikoki ez du eraginik, baina bueno, ba, emozionalki eta taldea eramateko eran eta ba, gauza hauek asko eragiten dute eta Eta momentu hortan jarraitzeko, ez jarraitzeko, gaina denboraldi amaieran ondo dakizun bezala, ia guztiok pentsatzen ari gara, Pikutara pikuta, nik ez diot jarraituko bat eta holako gorabeherek, ba ez dute, Bai, ez dute laguntzen, gehiegi erakartzen. Ez dute laguntzen eta taldea eusten ere, ba, lanak izaten dira. Eta bueno, baino, bueno, ba, badirudi, ba, hori guztia zeatu dutela, ez? Bai, gainditu dute, gainditu dudarik gabe. dutela eta erakutsiko dutela aurten ere, ba, talde lehiakor bat atea daitekela uretara eta borrokatuko dutela noski. Ez dela izan, ez direla ez bat eta ez bestea aurkari xamurrak izango eta edozein momentutan aurkariari ahoskada eta disgustua emateko prest egongo diren taldeak izango ditugula. Bai, argi eta garbi. Bueno, eta aurrera doan moduan gainera horren inguruan ere galdetuko dizut. Nola ikusten duzu, ba, talde hauek, arituko diren liga, KLN mailako liga horretan itxuraz eta iazkoa ikusita, badaude talde batzuk sendo xamar aurkezten dituztenak bere buruak, baina ikusi beharko dugu, nondik nora doazen, baina pixka bat busti beharko gara, ez da? Langarra dala aitzaki jarrita. Bai, ba, pff, ba, ba, bueno, eske oraindik ere ez dugu gehiegi ikusi, ez dakit talde bakoitza nola ateako den, eta ba, argi dago talde indartsuk daudela, eta ez dakit esaten Manu, ez naiz ausartzen inor bestian aurretik jartzea, esaten nor ibili daitekeen fuertego. Joe, hor badaude talde batzuk guzti, lehen mailan bezala, ezta? Paperean eta, hasiera hontan behintzat, itxuraz gaur bezala. Gaur ere zeintzuk dira favoritoak? Bai, ba, goi mailan daudenak, esan zara bustiko. Venga. Ez A ber, naiz bustiko. etxekoak nik uste dut favorito nagusi direla, gaurkoan, oriotarrak. Zu lasai, gainera zerbait esaten badizute, Manu badakizue nolakoa den, eta honek kristonak botatzen zaizkik. Eta beai, esplikazioak eskatu. Bueno, ba, Orio niretzako favorito nagusia da, aipatu dugu Donostiarrarekin batera, Donostiarrak ere aurre denboraldian bi garaipen lortua daukagu, eta lehengo urtetako joerak ere ikusita, eta bat eta beste, Oriorekin agian lehengo urtetako joerak ez du horrenbesteko eraginik, baina aurtengoarean orain artekoak ikusita eta paperaren gainean ikusita ze aldaketa, ze errefortzu eta zer nolako taldea osatzea lortu duten, ba, nik uste dut favorito nagusi jarri behar ditugula. Eta Bai. alderantziz, Hondarribiakoak aipatu dugu, azken 5 urteetan bata bestaren atzetik txapeldun izan direla, 15 aldiz lortu dutela Gipuzkoako txapeldun izatea, baina, ba, gerta daiteke, dudarik gabe, hau arrauna, kirola da, baina gaurkoan ez dira irtengo favorito nagusi bezala. Ez, ez, argi dago, ba, hori joko apustu handia egin du aurten, ba, bueno, entrenatzaile aldaketakin, patroia ere, ba, ekarri dute, ba, lehen ere ibilitako mutil bat, eta, bueno, ba, Eta ba, horrek pisu handia du hainbat arraunlarik jarraitzeko edo erakartzeko, Bai, ba, eta bueno, punta-puntan ibili dan jendea ekarri dutela, eta horrek argi erakusten du, ba, apustu handi bat egin dutela, ba, irabazteko gosez daudelako, noski, eta ba hori, ba, aurre denboraldin ere, ba, hola jundia, indartsu atera dia, eta gaur ikusiko dugu, baino esan bezala, favorito nagusi bezala ateratzen dira, gaina etxean jokatzen dute, eta bai, nik uste herria ere gogotsu dagoela, garaipenak pilatzen hasteko. Oriotarrak ohitu nahi dute berriro ere irabaztea. Besteak beste, 2019tik irabazi gabe daude, Gipuzkoako txapelketa. Eta, bueno, etxean izateak, eta, ba, poz berezia egingo lukeela, eta seguru nago Iker Zabalak gorriz Jarritako estropaden artean hauxe izango duela, eh? Bai. Ba, beti etxean jokatzen denean ere, ba garrantzitsuagoa da, ez? Etxekoen aurrean garaipen bat. Denboraldiko lehen estropada benetan balekoa, hemen ja ez dago aitzakirik. Txapelketa batetaz ari bai gara, eta herrian, jo, Bai, eta Ikerrentzako test match gaurkoa. Bai, eta garrantzitsua dela ere irabazten hastea, ez? Ba, bueno, ba, animoak ere ondo goien eukitzeko beti. Bueno, ba, Zumaia, Pasai Donibane eta San Pedro izango ditugu lanean. Berehala ikusiko ditugu hor epaileen banderak. Eta zumaiarrak, bueno, aizu, ba, denboraldi txukuna ere, denboraldi aurre txukun xamarra egiten ari direla esango nuke. Emakumezkoetan oraindik eta txukunago. Bai. Pasai Donibane ere, bueno, ba, talde sendo bezala aurkezten ari da bere burua. San Pedrok, ba, kolpea jaso du. Lehengo denboraldian, maila galduta. Eusko Tren Ligatik kanpo, barkatu, Eusko Label Ligatik kanpo geratu bai dira. Bandera txuria lehorretik, ja, hasi zaigu bigarren txanda. Zumaia, Pasai Donibane eta San Pedro. Zumaia lehen kaletik, Pasai Donibane hirugarrenetik eta San Pedro laugarrenetik. Eta hasierako txanpa horretan, erritmorik bixiena ohiko izaten den moduan iruditzen zait San Pedro eta San Pedrokoek daramatela, 20 segundoak bete dira, estropada gera ezina dugu, eta Rufo Urtizbereak prestaturiko zumaiarren lehen estropada ofiziala aurtengo denboraldian eta Ruforen eskutik. Bai, hoi da. Hauek ere aldaketa batzuk izan dituzte klubean orokorrean eta bueno, jende gaztea sartu da eta buelta bat eman nahi izan diote, ba, azken urtetakoari eta bueno, ba, ikusiko da. Bai, noski, bai, noski. Rufo langile fina dugu, azken urteetan emakumezkoen, arraunean, murgilduta izan dugu San Juandarra, Donostiarrarekin, hain zuzen ere, eta begiratzen ari naiz gainetik bada ere, bai, txanda hontan dijoazen, ontzien artean, txapelketa lortu duen azkena San Pedro izan dugu. 2009an, lortu zuen, bere azken txapelketa, eta San Juandarrak 2003an, Pasai Donibanekoak, eta zumaiarrak oraindik ere atzerago joan behar gara, ti, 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 of, ba, urte gehiago igaro dira, Eta baita ia mendea ere esango genuke, zumaiarren azken Gipuzkoako txapelketa 1987an lortu baitzuten. Denbora pixkat pasa zaigu, ezta? Bai. Ba, bueno. Zumaia, bueno, Bueno, bere garai, Bai, bo, dizdiratsua izan zuen, bai, hori da, eta bueno, ba, gero ere izan ditu urte onak, ba, Eusko Label Ligan ibili zen, eta, bueno, gora, bera, baina, bueno, KL Ligan ere oso goien egon da, lehengo urtean, bueno, ba, dakigu, ba, ez zutela playoffetara joatea lortu, ba, bueno, Lortu bai. Osea, lortu bai, Ez zuten lortu parte bai hartu, baina uretan, lortu bai. Lortu bai uretan, baina, bueno, ba, hor egon zen burokrazia Hortan ez gara sartuko. arazoekin, ba, bueno, baino esan nahi nuna da, ba, bueno, ez dutela playoffa jokatu eta ez dutela aukera hori izan igotzeko, baino maila oso altua eman zutela lehengo urtean. Eta, bueno, ba, aurten aldaketa hori eta gero, ba, ez dakit. Ba, ni pentsatzen dut positiboki izango dela aldaketa, baina, Behintzat bueno, bai. prestatzaile aldaketak normalean futbolean diote garaipenaren, adibide edo bide izaten direla, ezta? Bai, Ba, eta, bueno, pues, nik uste, ba, asmo hortan egin dutela aurtengo Uste ez, seguru. Ziurtatzen dizut horrela dela. Eta, bueno, pues, a ber ze ematen duen aurtengoak. Bueno, ba, Zumaia, Pasai Donibane eta San Pedro ditugu lanean, bigarren txanda honetan, gogoratu lehendabiziko txandan, zarauztarrak lortu dutela denborarik onena, 20-38-80ko denbora ezarrita, ondoren, iparraldekoak izan ditugu, Lanun Kosta eta ondoren Hibaikakoak. Eta hirugarren txandan, txanda, favoritoen txanda horretan, beste guztien errespetuarekin, Getariarrak izango ditugu lehen kaletik, Oriotarrak bigarrenetik, Hondarribi hirugarrenetik eta Donostiarra laugarren kaletik. Eusko Label Ligako lau ontzi eta, bueno, ba, iruditzen zait laurak oilar, nagusi bezala ere izendatu ditzazkegula, ze getariarrak agian apalagoen tartean jarri baldin baditzazkegu ere, disgustu handiak emandakoak badira. Bai, eta hemen, ba hoxe, txanda bat da, estropada bat da, eta dena hemen jokatzen da, eta hemen ezin dugu esan bat bestia, baino txarragoa, onegoa, ba bueno, bat atea daiteke favorito, baino ya está, hitz bat da favorito, eta kitto, hemen. Bai, eta favorito izatearekin ez duzu banderarik eztintzen. Ez, hori da, eta bueno, horrek ere bere pisua badauka, ez? Eta hoi kudeatu behar da. Bai, dudaik gabe. Eta bueno, askotan bakigu, ba, lasai etortzen dena eta aukera galtzeko gutxi dun horrek, ba, bueno, ba, beste lasaitasun batekin jokatu dezake eta denetik ikusi dugu hemen, eta gaur ere ez dugu ezer aurrera. Bai, 11 ikusitakoa bagara, bai. Eta prestatzaile lagun batek, dioen bezala, zenbat eta arraun gehiago ikusi gutxiago dakidala konturatzen naiz. <laughs> Jon Salsamendiren hitzak dira, beste modu batean esaten baldin badugu. Berak ere eta berarekin erabat, ados esandako horrekin. Bueno, ba, San Juandarrak gogotsu irten dira, eh? Bai, Hauek, bai, bai. Itxaropen handiarekin heldu diote denboraldiari, Joseba Fernandezen eskutik, moral handiarekin ekin diote, eta errekakoak hortxe ditugu, Ziabogan erabat sartuta, ja, 4:46 inguru, desente xabalago, eh? Buf, zenbat metro oparitu dituzten San Pedrotarrek, bigarren postuan zijoazen, baina iruditzen zait azkenean zumaiarrek aurre hartu dietela, eh? Bai, irteera hortan behintzat badirudi, baietz. Bai, Tolosak, lan handiak izan ditu ontzia giratzeko, eh? Errepikapenean seguru nago geroxeago ikusiko dugula, baina arazoren bat izan du, ez dakit aurrelariak, trinkearekin, estokearekin arazoren bat izan duen, ikusi? Parean Bai, parean atera dira. Jarri dira. Bai. Eta San Juandarrak berean. Egi besteak egin dezatela nahi dutena, guk gureari ekingo diogu. Joseba Fernandezek prestaturiko errekakoek estropada buru. Eta San Pedrotarrek iruditzen zait gainera ez ote duten ordain, ez hasi ote diren, hanka sartze eta urduritasun hori, ze holako problema bat duzunean horrei heltzea eta ekitea ez da horren erreza izaten. 4:46 San Juandarrek markatutako denbora, bigarren, postuan San Pedro 5 eta segundo bakarreko denborarekin, eta Zumaia hirugarren postuan 5 eta 3ko denborarekin, baina aipatu dugun bezala, Bai, hemen ikusten da aurretik sartzen ari dira, bai. baino eta Juntza azkenean, baino. bai, galdu egin dugu, baina oso oso zabal eta metro asko eta asko zezen plaza egin dute. Bai. Bueno, ba, ikusten ari gara, San Juandarrak, berean, San Pedro, ba, gainditu nahirik, izan duten, akatsa, baina momentu hontan borroka zumaiarrekin, bigarren postu horretarako. Nola ikusten ari zara? Leitze? Bai, ba, bueno. Esan deuna, bueno, San Juan ja aurretik nahi da, eta ze garrantzitsua dan, ez, zure burua aurretik ikusten dezunean, ba, baia estropada kudeatzeko ere beste lasaitasun bat dezu, eta ba, hori, ba, ja bigarren luzetikan hasiera hasieratik ikustea zu aurrean zoazela, ba, horrek konfiantza handia ematen du, ez? Nik uste orain besteei sartuko zaiela estutasun puntu hori, harrapatu behar hori, eta iruditzen zait ja diferentzi pixka bat atera duela, hola nahiko diferentzi esanguratsua. Hementxe ditugu denborak, San Juandarrek, 4:46, bigarren postuan aipatu ditugun, arazoak arazo, 5 eta segundu bakarrarekin San Pedro eta Zumaia 5 eta 3 segunduko denborak markatu dituzte lehen ziaboga puntu horretan. Hortxe begira, San Juandarrak, arraunean oso txukun, eh? Bai, politxik ikusten da gaina hemendik irudi honekin, eh? San Juanko eskola. <laughs> Bueno, noiz hemen gauza hola tontokeritxo bat esatea ere gustatzen zaigu, presioa gainetik kentzeko behintzat. Baina serio hartu behar da eta tira egin behar zaionean, tiratzeko beti prest, eh? Bai, begira, hemen berriz ikusten da, bueno, badirudi berriz San Pedro. Bai. Bigarren postu hortan <clears throat> finkatzen ari dela, ez, Zumaia pixkatxo bat atzeago. Ba, A ber. oain importantia, ba, ziaboga hontara ere, ba, konfiantzakin iristea, eta, eta ez batzutan, pixka bat, ja, pixka bat akats txiki bat egin badegu, pixka jun zaigula ikusten badegu, ba, beti ere, nervioso jartzeko. Bai, eta patroia hurbiltzen di joan heinean, berriro ere ezin dia, eta hau kakaztu, eta bai, badakigu, kirola da, eta Presio horiek ere bideratzen, ekiditzen jakin behar dela. Bai. Erritmo baxu xamarrean iruditzen zait dijoazela arraunean San Pedrokoak. Ezta? Bai. Bai. Zertxo bat baxuagoan. Eta San Juan darrak gustoa, eh? Eroso, oso eroso. Bai, aurretik eroso. zoazela, arraunak hori da duen gauzarik politena, ez da? Irabazten zoazenean aurkariak ikusten dituzula atzean geratzen ikusten arazorik gabe. dituzu, bai. Eta bai, eta horrek ematen du Jo, Horrek ematen du holako barren poztasun bat, ez esatezula aurretik noa, Ondo ari gaituk, ondo ari gaituk, hara, hara. Eta diferentziakin, eta hemen ikusten da, ez? Aldea ja nahiko handia dela. Bai, San Juanek San Pedroi ateatze diona, eta esango nuke San Pedrok Zumaiari ere ja pixka tartetxoa atea diola. Bai, ikus dezagun. Egainia patroi lanetan duten, San Juandarrek markatutako denbora, baina oso eroso eta inolako urduritasunik gabe bere lanean erabat murgilduta ikusten ditut, Fernandezek prestaturikoak. Arraun motxa hartu du, baita sartu ere, bueno, ondo, inolako arazorik gabe, 9:54. Bai. Ea, goazen ikustea, goazen ikustea. Aldea berriro ere kendu diete, eh? Ja, San Pedrotarrek, 10-6. Eta Zumaiarrak, bai, hauek ere inolako arazorik gabe, 10-13. Bai. Guk hartutako denborak, Hori da. behin behineko denborak. Hirugarren luzeari ekin diote, luze gogorrenari, ez dakit erabakiorra izan liteke, ze edozein momentutan gertatzen dena erabakiorra izan liteke, baina aitzakirik gabeko luzea hain zuzen ere denborak hauexek izan dira, 9:56, San Pedrok bigarren 10:08, hauek bai, denbora epailek, hartutakoak, eta Zumaiak 10 minutu eta 16 segunduko denbora markatu du, bai, hementxe ikusten dituzue denbora horiek, 9:56, esan bezala, San Pedrok bere 10:05 eta 10:16. Bueno, gure kronometroa ez doa erabat bat, baina bai dato aldeak behintzat bai. Bai, egokiak bai, direla erreferentzi bezala hartzeko, ezta? Bai, hori da. eta bueno, hemen ikusten ari naiz, aurreko txandakin konparatuta, denbora, osea, lan erditan, Larrunkostak eta Zarautzek, Zumaia baino denbora hobea markatu dute. Bai, Larrunkostak 10:12, Zarautzek 10:15, Zumaiak 10:16. Baina, bueno, hori ere beti lan erditan da, oraindikan estropada luzea da eta Bai, eta hainbat, gauza gerta daitezke. Bestela gogoratu, orain dela minutu gutxi ikusi dugun, San Pedrok, eginiko ziaboga, horrelakoak ere gertatzen dira. Zabilenean, guri gaur ez zaizkigu gertatuko, lehorretik, jarraitzen ari bai gara eta ikustearekin nahiko. Bai. Eta estropada jarraitzen ari diren, guztiei hemen gertatzen ari denaren kontakizuna adieraztearekin nahiko burua uste eta nahiko erronka ere badugu. Erronkari ezin hobeto heldu dietenak San Juandarrak ditugu, lehen aipatu dugu eroso, oraindik ere erosoago. Bai, hemen, bueno, Estropada erabat argi eta garbi bideratua da. ikustea, estropada, hori, bakoitzak ja bere bidea hartu dula eta bueno, diferentziak ere Alde handiak eta 12 finkatuak segundu, erabat, ezta? Bai, 12 segundu ja iruditzen zait. Bai, bada zerbait. Denbora zea bat dela, ez. Estropada aurrera doa, 13. minutu horretara hurbiltzen ari gara, eta nio, ze gustora arraun egiten duzun hola aldearekin eta dana ondo ateratzen ari zaizunean. Bai, gaur Disfrutatzen. gaina giro, nik uste giro atsegina dago arrauneako ere, haizerik bat ere ez. Bai, aipatu dugu hasieran aitzakirik gabeko estropada gaur palada guztiak balerako dira, eh? Bai. Eta bueno, igual olatua ez da hainbeste eragiteun. Bueno, badago jendea esango dizuna gehiago gustatzen zaiola olatu handiagotan, beste batzuk ez hainbeste. Ikusgarritasuna bai ematen diola, bai, baina noski. Hau da patroi honek hartzen duten olatutxoa. Bai. Eta, asko eskertzen duzun, bai, bultzakadatxoa ematen duena. Eta gero esan nahi nuena zan, haizea ez egoteak ere, bueno, ni uste dut netzako egon daitekeen txarrena beti esaten nuela, nahi berdin zait, kaskagarra nahi bau, olatuak, Bueno, euria. berdin ere, ez? Baina, bale, bai, ulertzen dugu zer esan nahi Baino haizea da, ez, eduki dezakezun etsairik. Hortan ez dago dudarik, handiena. eta batzuk esaten dute, baita txirrindularitzan ere, ez, baina alde duzunuan, ez. Inoiz ez dizu haina Kentzen dizunaren ainako onurarik emango haizeak. Hori da, bai. Inoiz. Beti kalterako. Orduan, ba, gaur alde hortatik aitzakirik ez. Ez bai, ikusi, banderak nola dauden, erabat erorita, txuri, gorri, berde eta bandera horiak, aleak dituzten banderatxo horiek, erabat behean. Buiak bai, zertxobait mugitzen dira, azpiko itsaso pixka bat egon ditekenaren adierazle, baina bueno, aitzakirik gabekoa, eh? Gaurkoan inork ezin izango du esan itsasoaren eragina handia izan denik eta gutxiago haizearenak. 14. minutura iritsi gara eta berehala izango ditugu San Juandarrak, Ziaboga puntu horretan, ondoren San Pedrokoak eta baita Zumaiarrak ere. Lehengo txandan denborarik onena, bai, Zarautz eta iparraldekoen arteko lehia ikusi dugu, estua, segundu bateko aldea besterik ez, baina 15 segundu dexente igaro ondorengo denbora, ez da? 15:40, 15:41. Bai, hori da. Eta minutu bat gutxiago oraindik, hortxe markatu da denbora, eta iruditzen zait, denbora hori dexente hobetu dezaketela San Juandarrek. Bai, itxura hori daka. Ja, gainean daude, Ziabogan daude, eta bai, San Juanek. Oso eroso, oso eroso. Ja, eta abiadura politean, 15:07. Bai, 15:07. Bueno, gero etorriko dira epaileak gureak zuzentzea, baina erreferentzi bezala, aldeak behintzat neurtzeko baliagarria izan ditekeen denbora. Ba, bai, ba, hori, aurreko txandakoa, baino minutu erdi hobea. Bai, hortxe, a ber, oraingo honetan, ba, ez, ondo estutu du amaieraino. Eta irteran oraindik eta gehiago, 15, ze denbora hartu diezu? Ze 30. Denbora Ziaboga hortxe, ja. 15:38, Zumaiarren guk hartutako denbora. Balderak dira, aldeak dira, ia minutu eta erdi kendu diete San Juandarrek, Zumaiarrei, eta, denbora ere polita kendu diete, 20 segundotik gora kendu dizkiete San Pedrotarrei, Goazen, itxoitea denbora ofizial horiek noiz iristen zaizkigun, baina San Juandarren lehen postua erabat finkatuta eta erabat argi dagoela, ez dago inolako zalantzarik, ez da? Hortxe ditugu denborak, San Juandarrek markatutako, Donibanekoek markatutakoa 15:08, bueno, hemen finago ibili gara, segundu bateko aldea besterik ez. San Pedro bigarren 15:30, guk hartutako denbora bera, eta 15:40 Zumaiarrek, markatu duten denbora, ondorioz, 27, 28, bai, minutu erdiko aldea, inguru kendu diete San Juandarrek Zumaiarrei. Ze iruditu zaizkizu maniobrak? Oraingoan arazo handirik ez, Bai, ez ez, da? arazorik gabe, txukun txukun, eta bueno, ba, oain ja nik uste San Juandarra ja gozatuz joango diala, begira, hemen argi ikusten da, begira, ze tarte atea hieten. Eta gozatzen Eta arraunean, eta gozatzeko, luxe, luxe, eta bai. orain zer erresa den arraun egitea, Bai. Eta hemen kanpotik gehiago. Bueno, hori ja beste kupeleko sagardoa da. Aizu, baina 20 segundotik gora kentzea eta ia 30 segundo kentzea, Zumaiarrei lortu dutena, iruditzen zait badala zerbait, ez da? Denborak, berehala ikusiko dituzue pantailan ere, 15:08 San Juandarrek, eginikoa, 15:30, 22 segundo gehiago behar izan dituzte San Pedrotarrek eta Zumaiarrek 10 segundo gehiago, 32 segundo San Juandarrek eta Zumaiarrek markatutako denboren artean. Aldeak dira. Ez da? Bai, badira, badira. Eta bueno, hor irudi bat atea digute hiru ontziak ikusten zian eta argi eta garbi ikusten da, ez ba, nola. San Juan ja galdu zaien begira hemen ikusten da, ez? Ba, San Juan ja badoa bere bidetik eta Hor eta bueno, ba, hor San Juan, o, San Pedro eta Zumaiak ba, burrukatu nahi badute, San ba. Juan eta San Juan aipatzen ari gara, hori kaltekoa izaten dena zera da, ez da? Ba, atzetik dijoazen, bi ontziak, disimuluarekin eta burua, giratu patroiak, bronkarik ez botatzeko eta ezertxo ere ez ikusi ahal izatea, ez da? Hori izate da. Eta joaldia eskatu eta venga, venga, harrapatzen ari gaituk eta hi, ba, bai, ikusiko ditugu, baina ez da? Bai, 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 ze gaina hor beti badakazu zehar begiratu bat, ez? Ea nun doazen, baina bai, nik uste, ba. Baina Gaurkoan patroiak konturatu gabe. Bai, hombre. Ze konturatzen baldin bada lepoa okertzen ari zarela, Latigoa aterako du kristonak eta bi entzun beharko dituzu. Hortxe bai gozatzen San Juandarrak gaurko lan honekin, eta ja hurrengo txandarekin amets egiten, ez da? Ze jo, holako aldeak kendu baldin badiegu guri txandakoei, igual kriston estropada botatzen ari gara, eta hurrengo txandakoek, baldintzak zertxobait okertuta, zergatik ez, zergatik ez, ez da? Hori da, bai, eta bai, eta esandakoa, ez? Hemen oain haizea altxatzen da, bateko besteko, bueno, horregatik da garrantzitsua, hori ez, zure txanda irabazi eta bueno, denbora txukun batekin, eta nik uste dut markatuko duten kronoa, Bai, txukuna izan daitekeela. Oso txukuna izango dela, ez? Badakizu, baten batek esango du, bof, hasi zaigu hau ere. Baina itsasoarekin lotura handia duen abesti hori, ez da? Batzuk mutrikukoak bertakoa dela, ondarrutarrak gauza bera diote. Amets, amets egin nahi itsas gizona. Ba, amets egitea librea da eta San Juandarrak orain hasiko dira ametsean. Ño! Kristonen bata ez al da altxatuko orain. <laughs> Bai, holakoak izatea, txanda irabazi eta besteek bukatu zai zaudenean, esaten zuen, eta izatea nola, etorriko nonbaitetik. Nagusitasun Bai. handiarekin. Bai. Besteak gutxietsi gabe eta beti aipatzen dugun gauza bera, errespeto guztiarekin, baina gaurkoan estropada biribila egiten ari dira, Bai. Jo, Serio, serio. Azken bi hiru paradak. Ja! Pasai Donibane erreka. 27. 6 hartu denik, bueno. Ja, bai, lasai. <laughs> Erne, San Pedrotarrak oraindik ere pixka bat behar dute, Uztuta, amaitu dute San Juandarrek. Dena eman dute, mutil Bai, eta dana gainera ondo ateratzen ari zaizunean, zure esfortzu horretan erresago murgiltzen zara eta dituzunak eta bi ematen dituzu. Erne, San Pedro, San Pedro, San Pedro, ja! San Pedroko Libiak, 20, Eta hamabost. 30 hamabost, eta hementxe lehen eta hortxe, ja! Zumaiarrak ere amaitu dituzte bere lanak, 20, 49. 20, 49 gero zuzenduko ditugu, zehaztuko ditugu, baina erreferentzi bezala, azkenean 29 segundu, bueno, hogei goazen, San Juandarren denbora, hogei zazpi, hirurogeita hamairu, lehendabiziko postuan Pasai Donibane, bigarrenean San Pedro hogei, hogeita hamasei, hogeita bi, hogeita bederatzi segundo, eta hirugarren postuan Zumaiarrak, hogei, berrogeita hamar, hamabi. Bueno, hortxe ibili gara, ez da? Bai, bueno, nere Eskerrik begia asko. pixka bat aurretik ez ote dabilen, iruditzen zait, porque denetan segundu bat aurretik hartu dut. <laughs> Ja, arraunean segundo bat aurretik ibiliko bagina beti. <laughs> Firmatzeko modukoa izango litzake, ez da? Bai. Igual, fitxatuko jate epailetako. Bueno, ze iruditzen zaizu, ze irakurketa egiten duzu gaurko estropada honekin? Hementxe dituzue azken denbora horiek. Errepikatuko ditugu, hogei zazpi hirurogeita hamairu Pasai Donibane, hogei hogeita hamasei hogeita bi San Pedrok, hogei berrogeita hamar hamabi Zumaiak markaturiko denbora. Ba, iruditzen zait San Juanek Estropada egin duela, ezta? Estropada oso ona egin duela eta denboa ona, denbora polita jarri duela, ba hor, ez? Erreferentzi bezala, gisa bai. Hoi da, besteek gainditzeko denbora polita jarri duela. Ba hori, ba, ez dakit, ba, Zumaia ia luzetxo agian ja estropada eta bueno, aurreko txandako biak Zarutz eta Larrun Kosta aurretik sartu zaizkio. Eta bueno, ba, San Pedro hori, ba, oraingoz bigarren postu hortan gelditu da, ba hori, Zarautz ere San Pedron tikan bi segundura gelditu da, Larrun seira, ba bueno. Baina hori, ba, bai, San Juanek nik uste, San Juan izan da atera dena. Bai, orain arteko sei untzi ikusi ditugun sei untzietan, ba, diferentzia dexente markatu du bestien gainetik. Eta prestatzen hasiko gara hurrengo txandarako, printzipioz ontzi favoritoak irtetzen diren, txandarako. Gogoratu, kale zozketak eman duena, Getaria izango dugu lehen kaletik, Orio bigarren kaletik, Hondarribia hirugarren kaletik eta Donostiarra laugarren kaletik. Orioko puntan aurkitzen gara, estropada hau itsas zabalean egiten den estropada dugu. Horrek sortzen dituen zailtasunak kontuan izan behar ere antolakuntzarako eta bat eta beste, herrian beste modu batean egiten eta bizitzen bai dira estropadak, baina esfortzu hau ere egiten dute azken urteetan eta eskertzekoa da itsas zabalean jokatutako estropadak. Ba beste xarma bat eta beste ikusgarritasun bat izaten baitute. Hara, Joseba Fernandez, oraindik ere. Arraunean. Kasta, <laughs> garai batekoak ere, ze nirekin arraunean ibilitakoa da, Joseba, eh? Pentsatu. Ba, urte batzuk ba mazki ordun arraunean. Jo, pentsatu. Pentsatu. Bai, bueno, aizu batzuk ez dira nekatzen badirudi, ez? Bueno, Ez, ni aizu nekatzen dira. Beste gauza bat da, ez, horri heldu egiten diotela eta ez diotela uko egiten konpromisoari, baina nekatu seguru izan nekatzen direla. Ba, bai, bueno, baina ez dakit, esan, ez dakit meritua, o, baina bai, Bai. Hainbeste urte eta gero Jo, eta gogoa aukitzea hor barrun ibiltzeko, ba bueno. Bai, txalotzekoa dala, iruditzen zait, ezta? Bai. Bueno, ba, nere paperak, astintzen eta begiratzen ari naiz, eta gogoratu, ezta? Ba, lehen aipatutakoak, Hondarribiak 15 aldiz lortu duela Gipuzkoako txapeldun izatea, azken 5 txapelketak bata bestaren atzetik irabazi dituela, azken 5 horiek aipatzen ari garenez, azken 5 horiei begiratuta, ba, txanda hontan izango den Getaria, iaz lortu zuen bigarren, postua, eta azken 5 horietan Donostiarra lautan lortu du bigarren, sailkatzea, eta iaz hirugarren postuan, sailkatu ziren. Lehengo txandan ikusi dugun Lapurdik, hirugarren postuan lortu zuen, 2023an, eta, ba, bueno, ba, ikusi behar, gaurkoan, paperaren gainean oso oso borrokatu egon ditekela dirudi, ea itsasoak, urak zer erakusten digun eta gure iragarpenek, zer dioten, ea asmatzen dugun, ez da? Ez dakit, begiratzen ari zara historiala, ez dakit zerbait, Bai, ez, beste zerbaitek, ez, atentzio berezia sortzen dizun. <laughs> Ez. Ez, begiratzen ari nintzen ze nei ahaztu egiten zaizkit gauza hauek eta Bai, nei baita horregatik paperean ekartzen ditut apuntatuta. Ez da, eta bai, eta bueno. Bakoitzak bere muga jakin behar ditu eta hortarako prestatu egin behar da. Bai. Ez, nik onartu behar dut, ba, bueno, ba, azkeneko urteetan ere, ba, emakumeen arrauna, ba, interes gehiagokin jarraitu dutela, eta Noski. eta, bueno, ba, ba, gizonena ikusten duzun arren edo, ba, bueno, igual ez diot hainbesteko interesa jarri, ez? Bai, ulertzekoa da. Ni, datu hauekin, iruditzen zait oso oso dala azpimarragarria, lehen aipatu dudana, ez da? Lehendabizikoa 1977an Hondarribiak irabazi zuen. Baina gero, basamortu erabatekoa, igaro behar izan zen, 2024 urtera iritsi, berriro ere bigarren txapelketa irabazi ahal izateko. Baina hortik aurrera ikasi zuten bidea, eta hiru lortu zituzten, bata bestearen, atzetik, bi mila eta lau, bost eta sei garren urteetan irabazle izan ziren, 2010, 11 eta hamabian ere lortu zituzten hiru txapelketak bata bestearen atzetik, 15 eta hamaseian bi lortu zituzten, hurrengoa 2018an eta hortik aurrera 2020an, 2021an, 2022an, 2023an eta 2024an. Bada zerbait, ez da? Badia, badia batzuk, badia batzuk. Eta gaurkoan, Bueno, gaurkoan ere helburua hori errepikatzea izango bada ere, iruditzen zait, bueno, beste urteetan ere <laughs> errez ez zuten lortu, eh? Ez, nik uste inork hemen ez du inork ezer oparitzen, eta Ez, ez esango nizuken. Ni arraunean ibili nintzenean, ez zen ezer oparitzen, eta iruditzen zait gaur egun Bai, uste dut gauza horiek ez diala aldatu. Bueno, eskerrak. <laughs> Bueno, urduritasuna hemen nabaritzen hasia gara, eh? Ah, ingurua begiratuta, ño, gainera Langarra berriro ere aterkiak irekita ikusten ditugu. Haizea pixkat gora, eh? San Juandarrak uste dut ari dirala. Bai, hor, eskuak iguzten ari dira. Auspoak <laughs> betetzen. Ba, bolara daude. Bai, gora egin duela zerbait, momentu hontan behintzat, zalantzarik ez dago, eh? San Juandarrak zer esango dute? Ez du ezertxo ere gora egin. Eta besteak, bueno. <laughs> Bai, ez dago dudik, eh? Begira gure paperak. Bai, paperak ja dantzan hasi dira hemen. Ea, San Juandarren eskaerak eta otoitzak bere eragina daukaten. Gogoratuko dugu berriro ere Getaria izango dugula lehen kaletik hirugarren txanda hotan, Gipuzkoako gizonezko 54. txapelketa ari gara zuei eskaintzen. Orio etxekoak bigarren kaletik, Hondarribia hirugarren kaletik, Donostiarra laugarren kaletik. Eta bagatxoa ere begira, eh? Bai, orain ontziak gehiago. Bai, argi ibili, argi ibili. <laughs> Oriotar baten bat begiratu eta entzun eta irrifar txikia ateratzen zaiola aitortu behar dugu, eh? <laughs> Hortxe lerrokatuta eta helburua zer izango da, ahalik eta azkarren ateratzea. Baldintzak, bai, begira banderak, eh? Bai, baina argi. Banderak ja garbi ikusten ditugu. Ez daude lehen bezala etzanda. Ez dugu ikusten epaileen aldetik, baleko bandera, orain bai, bandera txuria, bai urekoak, baita ja! Hasiera eman zaio hirugarren eta azken, txanda honi. Lanean lau ontziak, Getaria Orio Hondarribi eta Donostiarra. Txispa eta ahalegin bizian. Ez dakit, gure ikuspuntua den, ja, 20 segundoak bete dira, estropada gera ezina dugu, baina oso sendo ikusten dute oriotarren, arraunkera, baita donostiarrena ere. Bai, nik esango nuke ja baita pixkat donostiarrena ere, eta Hondarribia zertxobait ja atzean bai, geratu branka dela. ja erakutsi dutela hor donostiarrak Bai. eta hori jok. Bai. Eta getariarrak zu lasai, eh? Hauek xorro-xorro, <laughs> hortxe izango ditugu, sorpresa emateko prest, eta balea eramateko ahaleginak egiteko prest berriro ere. Ba, aizu, minutu bateko bide honetan iragarpenak betetzen ari dira, eh? Ezta? Parekotasun handia, borroka, Bai. lehia eta! Etorri daitekenaren, bidea egiten ari direla esango nuke. Nitze. Bai, bueno, ja, hai da, Getaria ikustea pixkat igual atzea, baino argi edo, esan dugun bezala, ez hemen inork ez du ezer oparituko. Ez. Dena, hortxe labana hortzartean jarri eta dena emateko. Begira, hori Erreferentzi honekin, ez Bai. dakit erabat balekoa izango den, Bai, baina hori jo baina ja pixkat. Orio eta Donostiarra, eh? Bai. Laugarren kale hortatik, zalantza zera izango litzake, ezta? Zertxobait itsaso alderagotik, joateak izan dezake bere eraginik? Bai. Bai, igual bai, bai, igual ez. Bai, <laughs> bai, gero ba, bueno, ikusiko dugu pixkat, patroiek ze norabide hartze dituzten, ez? Oan jutekoa baino igual gehiago bueltan, ze laguntzeun. Bai. Eta, bueno, gero baldintzatuko du ere bakoitza bere kaletik sartu Ba, behar haizea horrek. dudik gabe gora egin du, Bai, eh? bai, oain bandera ja Zalantzarik gabe. Tente ikuste, ja. Bai, eta guk daukagun estalpetxoa ere hor, mugitzen ikusten ari gara. Bueno, baleko erreferentzia San Juan darrek markatutako 4 minutu eta 56 segundo horiek Begira, hemen ikusten da, ditugu. Eta bai, hemen Hondarribia gelditu da. Bai, hor pixka Hondarribia bat hasiera hasieratik ere gelditu da. 20 segundoak igaro baino lehen ja zertxobait atzean geratuta zeuden. Hala iruditu zait. Ja, baina hemen bai, ja, Hala iruditu zait neri. beste ikuspegi bat ikusten Bai, da. goitik hartutako horrekin. Argi dago lehen posturako lehia, borroka, bi favorito nagusien artean, dugula. Eta betetzen ari dela iragarpena alde hortatik. Bigarren kaleko Orio eta laugarren kaleko Donostiarraren, arteko aldeak, ez direlako bat ere argiak. Bai, ez. Orio esango nuke doala pixka bat. Bai, baina argia ez Aurretik, behintzat. Baina Bueno, hirugarren minutuan gaude eta handia izango litzake batzuentzako edo besteentzako ja alde nabarmenak izatea, ez da? Bai, bo, nik uste gaina hemen dago Betidanik esaten da, ta, luze bat ta, edozein taldek aguantatzen dizula. Bai, hori da, eta bueno, maila hontan nik uste dut ere ez diala, Oraindik eta ez gehiago. diala holako diferentziak markatzen. Baldin eta helburuen arabera ze talde ureratu duen prestatzaile bakoitzak, Hori ere izan leiteke, ze batzutan, ez? Ba, baligarri dira, ba, erabakigarriak ez badira. Ba, txapelketetarako, ba, igual beste pertsona, beste jende bat sartuko dezu, ba, igual gehiago, gutxiago ibiliko den, ligan gutxiago ibiliko den jende bat, pues pixka bat ere ibili dadin, estropadak eman. Erne, Orio berehala hortxe erekitzen hasiko zaigu. Eta ea, Josebak ze maniobra egiteko bideari ekiten dion. Holako parekotasuna izan da, urduritasun horrei eustea patroiek ere bere garrantzia izan bai dezake, ez? Bai. Donostiarra agian zertxobait erekiagoa, bai, zabaltzen hasi da zertxobait lehenago. Hark, hortxe. Lehen posturako ni behintzat ez naiz bustiko. Eta maniobrak, eskaintzen duenari, eskaintzen digun erreferentzia horrei heldu beharko diogu. 4:56, San Juandarrek markatutakoa, hori da jomuga, eta hobetu beharreko denbora txapelketa lortzeari begira. Ba, ez dira urruti ibiliko, 56. San Juan darrei irrifar txikia atera zaie. Bai, ze bida, oraintxe. Irrifar, bai, eta oraindik ere falta dute, ontzia gurutzatzerako, 10 segundo bat gainetik izango dira. Erne, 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 ja, eta ja. Ez dakit seguru, Orio, Hondarribik ere egin du bere maniobra, eta hortxe, baita Getariarrak ere, 5 minutu eta hamairu, hamalau segunduko denborarekin, ez da, Onita? Bai. Bueno, ba Donostiarra hori jo parean, Hondarribiri ez diot hartu denborarik, baina Bai, bi, Hondarribi pentsatzen genuena, baina gertuago, Bai. Azkenean. Bai, eta ondo irten dira, borrokarako prest ikusten ditugu Ama Guadalupeko ontzikoak, Joseba Munarriz, Gipuzkoako txapelketan gehien parte hartu duen patroiaren aginduetara gaur ere dijoazen Hondarribikoak. Por cierto, aprobetxatuko dugu. Boxeo izan zen Hondarribian, lehengo ostiralean. Harrituta geratu nintzen. A ber, denboratxo horiek, lehendabiziko postua epaileek, 5 minutu eta 3 segundo Donostiarrari, bost, hortxe ikusten dituzue, Orioren denbora, 5, 7 Hondarribiak eta Getariak, 5, 12. San Juandarrek markatutako denbora, dexente 9 segundo gehiago behar izan dituzte Donostiarrak, txanda hontako denborarik onena markatutako Donostiarrak, Bai, bueno, esan dugun haize hori, ez? Haize, Bai. Altxa den haize horrek. Bueno, edo arraunean oso ondo egin dutela, ez zuela meritorik kendu, ez dela haserretuko zaizkigu. Ez da? Bueno, nik uste gaur nirekin denak haserretuko direla. Bo, lasai. Hori ez da txarra izaten. Danak haserretzen baldin badira, esan nahi du Baita etxekoak. Zure bidetik ibili zarela. Hori bai, batzuk bai eta besteak haserretzen ez direnean, orduan kezka gehiago. Da, bueno, bai. Ikusi beharko hau orain hemen, barruan, ba, bueno, haize horrek ez, haizeak eusten dio, orduan, ba, buelta hontan, esango nuke, osea, laundu imerko liekela Bai. Itzultzeko buelta hontan, ez? Orduan, ba, bueno, a ber, lan erditan horrek markatuko dula pixkat denbora errealago Bai, bat, edo, bai, erreferentzi hobe bat, ez? Bai, esan dugu, haizeak beti kalte gehiago egiten duela, alde egiten duena baino, baina bueltako luzean bere eragina izan dezake, aldea ez horren, Ez hainbeste ez horren zabala izateko. ez, bai. Aizu, ba, Donostiarra eta Orioren artean, Donostiarra aurretik 2 segundo badira ere, bada zerbait, eta Hondarribia berehala aipatu dugu, zertxobait atzean geratu direla, baina ondo heldu diote, eta gomarena egiten, orain, giroan ikusten ari garen moduan, baina, 4 segundu, lehian daude, Bai. Ezin baztertu inondik inora. Azken 5 urteetan txapeldun izandako Hondarribiakoak. Eta Getariarrak zertxobait apalago, 9 segundora, baina, bueno, holako bueltak behin baina gehiagotan ikusi ditugu, Baita ere. Baina hemen balio duena zera da, ez da? 4:56ko denbora hori, San Juandarrek markatutakoa. Hoi da, oraingoz San Juanek gelditu dute lehenengo, azkarren kronoa eta horrek markatuko du. Horre markatuko orain hauek hobetu beharrekora denbora. Bai, zelan erdietan denbora hori hobetzea lortzen ez badute, urduritasunak eta kezkak eta gora egiten hasiko dira haizea gora egin duen modu berean. Ezin ukatu, bai epaileen banderak, begira, aurrean dugun barkoak, ontzitxo horrek daraman bandera ikaragarria, nola astintzen duen haizeak. Eta gu gauden kokalekuan ere nabaritzen da haize horrek nola gora egin duen. 9. minutura hurbiltzen ari gara, 9:44. 9:44 izan da errekakoek, Pasai Donibanekoek markatu dute denbora. Eta lasaitasuna edo urduritasunak sortuko dituen, erreferentzi puntua. Denbora hori hobetzea edo denbora horretatik oso gertu izatea lortzen ez badute txanda hontan dijoazen Getaria, Orio, Hondarribia eta Donostiarra. Eta nik esango nuke Donostiarrak aurretik jarraitzen duela? Laugarren kale horrei etekin polita ateratzen, ari zaiete Donostiarrak. Eta Hondarribia ere hortxe jarraitzen duela? Ez dute lortu hauek baztertzea. 4:46, bai, Bai, lortuko dute, hobetuko dute. Hobetu ez dakit, baina behintzat hortxe izango ditugu. Ja, Donostiarra, ja, Orio, ja, Hondarribia ere. Eta Getariarrak, lehen kale honetatik, oraintxe sartu du arraun motxa, estuago hauek. Ondo, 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 ja, Getariarrek ere 10-11ko denbora gutxi gora bera, guk hartutako denbora. Aizu, lortu dute San Juan darren denbora hortxe, baina zertxobait, hobetzea goazen etxoitea epaileek, eskaintzen dizkiguten denbora horiek, baina alde handirik ez. Eta behintzat kezka nagusietariko bat, iruditzen zait, neurri batean baztertu dutela, ezta? Estropadan jarraitzen dutelako San Juan darren denbora erreferentzia kontuan izanda. Hementxe ditugu denborak eta Donostiarrak 9:42. Orio 9:44, Hondarribiak 9:58 eta Getariak 10:11. Hortxe dituzue pantailan, aipatu ditugun denbora hauek. Ze balorazio, bota? Ba, bueno, hiru ontzi horiek ikuste ditut nik orain lehian, ez, Getaria bai, pixka Eta ja bai gelditu da. Donostiarra eta bai Oriok hobetu dituzte hori, Bai, San eta Juan darrak San Juan darren, baino, ba hori ez, ba San Juan ere, ba beste txanda baten egonagatik ere, bueno, gaur, dominatxo bat eskuratzeko egon daiteke, edo Euskadiko txapelketan parte hartzekoak, edo ez dakigu, estropada erdia geratuta, zer gertatuko den, eta Bai, ze baina, eragin bueno, izan dezakeen. ba, aukeretan, osea, oraindikan Estropadan daude. Ba, hori da, hori da. Nahiz eta bai bukatu. Estropadan daude txanda hauetakoak, eta estropada virtual horretan edo, Bai, hori da, San Juan darrak San Juan ere ere hor dagoela. estropadan jarraitzen dutela. Eta iruditzen zait hori da eman ditekeen albisterik onena, ez da? Denboraldiari eta gaurkoari begira. 9:52, bi segundotan lortu dute Pasai Donibaneren denbora hobetzea, Donostiarrek eta Oriotarrek berdindu egin dute San Juandarrek markatutako denbora hori. Iruditzen zait, erreferentzi oso baliagarria dela. Eta Hondarribiakoak, 6 segundo gehiago behar izan dituzte Donostiarrek baino, Ziabogan baina, 2 segundo gehiago galdu dituzte, baina oraindik ere estropadan daude, ezin baztertu, Joseba Amunarrizek, gidatzen dituen, taldekoak. Eta Donostiarraren ontzia lehen ere konturatu naiz, aidean erabat lema nola daraman oso orekatua dijoan, ontziaren, adierazlerik onena, ez da? Bai, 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 azkenian hor patroiak ahalik eta min gutxi egin nahi dio ontziai eta hori, ba, Bai, rozamendu txikiena egiten dio. Hori da, eta lema aidean eramatearekin. Ontzia sendo baldin badoa eta zuzen eta hori, arraunlariek eusten badiote, beak lan gutxi egin beharra du eta hor ikusten da, ez nola tak, tak, noizean behin kanpoan. Eta estropada nola doan ikusita, oriotarrak seguru nago dituztenak eta bi ematen ari direla, baina ez dute lortzen? Donostiarren, parean jartzea eta aurre hartzea eta. Iruditzen zait estropada oso borrokatua ikusten ari garela. Bai. Bata eta bestearen helburuak kontuan izanda. Eta parekotasuna agian espero genuena, baina Baina gehiago, ez? Gehiago bai. Bai, argi dago, txanda hontan behintzat, hauek dena, hauek irabaztea atea dira, dena ematea etorri dira, eta nik uste denak ere utzi, bueno, beraien mutil onenekin edo bai, plantilla onenarekin ateako ziela, ez? Mutil bizkor bikainak guztiz onarekin. Gainera, Orion gaudelako etorri izan da, aproposa, ez da? Bai, bai. Ontxe Orillako barran. Horixe, hortxe doaz. Aranbarriren aginduetara batzuk, eta zertxobait aurretik, orain arteko erreferentzietan markatu duten, donostiarrak ere hortxe ikusi ditugu. Harkaztiezen aginduetara une batez. Haizea gora egin du lehen txandan, baina lehengo txandarekin konparatuta, baina ez du jarraitu gora egiten. Ez da mendebaldeko irauntzirik etorri. 14, 49, minutu baten bueltan izan beharko lirateke Ziaboga puntu horretan, San Juan erreferentzia ikusita, hauei jakina, borroka horren estua eramateak, Orio eta Donostiarra eta Oriok hauspotu egin beharko lituzkete denbora horiek hobetu ahal izateko, eta itxuraz, ba Buah, muy seguido. Aizu, argi ibili, argiak berriro ere piztu zaizkigu, eh? Orio, Donostiarra, igual Donostiarra zertxo bat aurretik. Aurretik segundutxo bat edo hor. Baina eta Ziabogak zoragarriak, bai batak eta bai besteak. Goazen, Hondarribiak ere oso polita, 15:28. Irteeran aldea bazegoen, baina nik uste dut ondo libratu dutela oriotarrek, getariarrekin. Eta Eizagirreren, ja, taldekoak ere, 15:41. Hortxe, ez da? Bai. Ba, inork ez du San Juanen denbora hobetu. Ez. Ez. Baina, Eta bueno. Lehengo txandako erreferentziari heldu beharko diogu eta lehia badago hori ere esan behar. Lo pixka bat hartzen baldin badute, deskuidatzen baldin badira, argi ibili. Bandera pasaia aldera ez ote den joango. Hementxe ditugu denborak. Trrr, hauek bai baleko denborak. Ba, Donostiarrak 15 hortxe ikusten ari zarete pantailan. 3 segundo gehiago epaileek emandako denbora horren arabera, 15:18 oriotarrek markaturikoa, 15:27 Hondarribiak, markatu duena, 12 segundo Donostiarrak, baino, 12 segundo gehiago Donostiarrak baino, eta Getariarrak 15:40ko denbora markatu dute. Baina Ziabogan nik oso sendo ikusi ditut oriotarrak, Nauro goiz Bai, errez azkar atera giratu dira dute eta iruditzen zait orain lehen postu horretarako borroka oraindik eta estuagoa izan daitekeela. Txandako lehen postu horretarako. Ez dakit, nirekin bat egiten duzun. Bai, ze eske niri iruditu zait gaina pare parean atea diala. Hemen denborak Niri iruditu zait hiru segundu eman dituzte diferentzia, baina nik ez ditut ikusi hiru zeudela, baina berehala ikusi dut, Orioko ontzia ja giratuta. Bai. Eta horrek, pixka bat, harritu nau. Hala eta guztiz ere tarteko erreferentzia horiekin ez da banderaik irabazten, ez? Ez, oraingoz ez. Hemen bukaeran markatu gelditu behar da kronometroa eta Bueno. Orain ikusten da hemen Donostiarra kanpo aldea atera dala, hori ere pixka bat kanpora atera dala, zabaldu india, Hondarribiak igual gehiago jarraitzen du bere kalea. Azken metrotan igual berriro lehen kalerako norabidea, garbiago hartu ahal izateko? Bai, pixka bat aprobetxatzeko haize hori, baga hori. Bai, leheno pixka bat Gaizkak erabili duen estrategia hori ibiltzeko, edo nik pixka bat asmo hori ikusten edo. Bueno, lehia badago, borroka badago, bai txandan zalantzarik gabe, eta, aizu, baita banderarako ere, oraindik, San Juandarrak ezin izango ditugu baztertu, nahiz eta lehengo txandan ikusi dugu, bigarren luze horretan denborak hobetzea lortu dituztela San Juandarrek markaturikoak, baina Ziabogan berriro aurretik ikusi ditugu San Juandarren denborak, eta horrek zera adierazten du, ez da? Hemen ere badagoela lehia eta donostiarrak hor itsaso zabaletik gertuago ditugun donostiarrak eta gertuago ditugun oriotarren arteko borroka estua eta ikusgarria doala, eh? Bai. Eta itxuraz baja bat hartzeak edo ez izan dezake bere eragina banderaren azken emaitza horretarako. Bai, ze eske <laughs> ikusten da pare paren doaz, eta oraingoz ez da mugimendu asko, bueno, hemen ez da mugimendu asko sumatzen, beraiek agian gehiago sumatuko dute, eta hor patroien abileziak ere pixka bat Bai. Bueno, pixka bat edo asko baldintzatuko du. Eske olatuxka bagatxo hauek izaten dira, aldea jartzen dutenak patroi on eta ertainen artean. Bai. Bueno, nik uste bi patroi oso onen aurrean gaudela. <laughs> Dudik gabe, bueno. Bi, hiru, lau, eta, Bai. eta bueno, horren dudik ez dagoela, ez? Erne, erne, erreferentzia, begira, dronetik hartutako horrekin, itxuraz, oriotarrak aurretik etorriko lirateke. Gainera, estribor alderaz pixka bat jo dutela oriotarrak esango nuke, eta zuzen eusten ari zaietela donostiarrak. Ea, bere hartutako erabakiarekin nork asmatzen duen, ez dakit patroiak hartutako erabakiak izango ote diren. Uf, argi bideo finisha. Hori, esango nuke, Orio nuke, dirudi aurretik esango datorrela, bai, nuke, bai, Orio, bai. Orio, Orio, ja! Orio, ja! Donostiarra! Eta adi, ze San Juanen denbora hortxe, Donostiarrak ez dakit hobetu dun, edo Bueno, hemen bal Hori jo, 20, 0 bat, 0 bi. Erne, Hondarribi, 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 Ama Guadalupekoak, ja! Joseba Amunarrizek, gidatzen dituenak, amaitu dituzte hauek ere bere lanak. Eta getariarrak hortxe datoz, azken palada horiek, ematen,Eixagirrek azken aginduak, eta ja! Getariak ere amaitu ditu bere lanak, orain, denbora ofizialak, sailkapenak, eta bat, eta beste. Baina behintzat iruditzen zait, hori bai, esan dezakegula, ez da? Ba, oriotarrek 2017tik, ez, 2019tik, buf, bestela kargu hartuko digute berehala. <laughs> Bandera txuria, lehorreko epaileek, hori ere kontuan izateko datoa bada. Eta 2019tik zeukaten, lehortetxo hori, gainditzea lortu dutela gaurko garaipen honekin. Hortan ere ausartu gaitezkeela iruditzen zait, ez? Bai, Ja hortik atzea, bigarren, hirugarren horietarako <clears throat> Bai, hor ja zalantza gehiago, ez, baina, ez da? bueno, argi eta garbi, azkenean ja, nahiko argi gelditu da, ez? Ba, traineru bat atea dio Donostiarrari. Jo, Orioko ordezkariak gustura ekarri dizkigu datoak, eta paperak. <laughs> Ea zer adierazten duten. Ba, denborarik onena, bai, 20, 3, 88. Horixe da oriotarrek, markatu duten, denbora. 3 segundo gehiago bere izan dituzte donostiarrek, 20, 6, 76. Ondoren Hondarribia, 20, 24, 82. Eta Getariarrak, laugarren postuan txandan, 20, 29, 47 ehunenekotako denborarekin. Bueno, ba, lehortea, 5 urtetako lehortea gainditu dutela, ezta? Bai. Oriotarrak pozik, herrian gainera, eta, bueno, gero izango da festa plazan. Eta Bueno, bigarren Donostiarra, eta Itxoin. Barkatu. Ze denbora eman dizute Orio? 20, zortzi. Ez, hiru, hiru. Ah. Eskerrak, <laughs> eskerrik asko, Orioko ordezkari. Bai, eske nere zenbakietan ikusi dut, eta nola zuzendu dugun, zazpi, zortzi, ez, zazpi, sei, momentu Bea, bate hementxe ditugu denborak. Bai, eskerrak, errealizatzaileek ere, gu baino jaioagoak izan direla. 23, 88, eta bai, eman dugun datoa balekoa da, eta 6 urte ondoren lortu dute, oriotarrek Gipuzkoako txapeldun berriro ere izatea. Hauek ere beteka ederra, eh? Bai, ikustea, ez dute Ja! tanta bat ere utzi. Zeatu gabe, zukutu gabe. Bueno, ba, ez zaiguzu, nola ikusi duzu eta Ez, ze iruditu ba. zaizu? Joe, bueno, Bueno, gaina ikusita edo ez, ba, Donostiarra aurretik sartu dala hirugarren ziaboga hartan, ostra, uste dut, hori jo, ba, azken luze hontan behintzat, ba, indela guztiz estutu ditula bere mutilak aramarrik eta ba hoxe. Hortxe podioa eta Euskadiko txapelketarako sailkatu diren lau taldeak, Orio, Donostiarra, Pasai Donibane eta Hondarribia. Ez Pasai Donibane branka ederki sartu du eta egon zitezken zalantzatxoak behintzat hasiera hontan baztertu dituela esango nuke. Bai, ta, bai, eta nik uste pozik egon daitezkela gaur ba, bikaina egin dute eta gozatu txanda horrela irabazita, ez da? Bai, hori da, eta bueno, gero poz ez dakizu, ez? Gero hauen parean zaudenean eta agian estropada bestera bateak kudeatzen dituzu eta bueno, zailagoa da eta bueno, ikusiko da, ez? Baina bueno, ba, gaur ondo atea zaie eta bigarren txanda hortan jokatuta, ba, hirugarren postuan nik uste oso pozik egoteko modun daudela mutil hauek eta beraiek ere uste dut ospatuko duzela gaur. Bueno, ba, 54. Gipuzkoako gizonezkoen txapelketa ikusgarria izan dela iruditzen zait onartu dezakegula. Ezusteko handirik ez dela izan ere, esango nuke eta iragarpenak bete direla behingoz bada ere. Asmatu dugula gure iragarpenekin. Bai. Ba, kontuan izango ditugu gu jakina guzti hauek, hurrengo asteburuan, Bermeon antolatuko diren Euskadiko txapelketa horiei, begira. Sailkapen guztia hementxe dugu, Oriok 20 38 88, Donostiarra bigarren 20 6 76 2 88ra, hirugarren Pasai Donibane 20 7 73 3 85era, ondoren Hondarribia sailkatu da 20 24 82 21 segundora, eta hauen atzetik San Pedro, Zarautz, Getaria, iparraldeko Larun Kosta, Zumaia eta Hibaika 10. postuan. Hauxe izan da, Gipuzkoako txapelketa, aurtengo txapelketaren, azken emaitza. Hemendik aurrera beste irakurketei heldu beharko diegu, baina argi dagoena zera da. Lau lehendabiziko sailkatuak Euskadiko txapelketan Gipuzkoako ordezkari izango diren Orio, Donostiarra, Pasai Donibanek eta Hondarribiak, ba, aizu, lanak, tajuz egin dituztela, eta behintzat, lehen hiru sailkatuen artean aldeak ez direla izan, bat ere arro jartzeko edo behintzat, ausardia askorekin aurkariei begiratzeko modukoak, Hondarribiak agian, ba, bai, denbora gehiago galdu du, 21 segundora geratu bai dira oriotarrengatik, baina, bueno, izango dugula borroka hurrengo asteburuan ere esango nuke. Bai. Eskerrik asko. Gipuzkoako Federazioko presidente jaunak, hurbildu dizkigu, hurbildu digu ordenagailua emaitzak ikusi ahal izateko, hemen, punta hontan impresorak eta guzti horiek, gaurko tresneri guzti horiek izatea ez baita horren, bideragarria, ez da? Eta orduan bidea egin behar ahal dugun neurrian. Emakumezkoenari helduko diogu, ala zer? Bai, bueno, oraindikan Bai, segundo edo minututxo batzuk beharko dira, askorik ez. Azken estropada honen irakurpena, balorazioa, zerbait gehiago esan nahi duzu edo nahiko esan dugu? Ez, bueno, nik uste, bueno, esanda gelditu da, ikusi da ere, ba, Getaria gelditu naiz pixka bat, jo, iruditu zait, ba, ez dakit, ba, bueno, ba, agian gaur talde apalagoakin etorri dira, edo, bueno, pixka bat gelditu diela, ez, espero nun igual gorago gelditu izana, urruti xamar gelditu diela iruditu zait. Ba, azkenian Ni getariarrenarekin, naiz, bueno, onartu, erresago onartzen dut edo ez nau horrenbeste Hondarribiarekin agian, eta oraindik eta gehiago ikusita lehen bigarren, luzetan, hirugarren luzetan non ibili diren, azken luzean iruditzen zait, denbora, askotxo, azken askotxo galdu erdian dutela. ere galdu dute, ez? Bai, bai, Bai. eta bai, bai, hori joko 21 segundu bat eizkie, eta bukaeran, eta bai, bai, osea, erdiraino, estropa erdiraino lehiai eusten jundia, baino, ba, nik uste ja hirugarren luzetik aurrera ja galdu dutela estropadan lehia hori, ez? Horixe da. Ba, bueno, Oriok 13. Gipuzkoako txapelketa lortu du. Bada zerbait. Eta Donostiarrak azken urteetan bat, bi, hiru, lau, bost bigarren postu izan dituela ere, iruditzen zait, aizu. Azpimarragarria ere badala. Emakumezkoak aurrera egiten ari dira, abanteko agindua eman die epaileak, eta lanerako prest. Haizeak esango nuke gora egin duela, eh? Pixka bat, oraindik eta gehiago nabaritzen dela. Bai, baina banderak ez ezik, boiak ere ikusten da, mugimendu gehiago dute, baga hori ere pixkat, igual handiagoa. Bueno, ba, goazen gogoratzea, nola irtengo diren, txanda hontan, lehiatuko duten taldeak. Bigarren kaletik Hernani irtengo zaigu, Pasai Donibaneko batelerak hirugarrenetik eta Zarauzko emakumezkoak laugarren kaletik. Bigarren txandari dagokionez, Hibaika izango dugu lehen kaletik, Hondarribia hirugarrenetik eta Zumaia laugarren kaletik. Eta hirugarren txandan Tolosaldea, aurtengo denboraldi hasiera hontan oso maila polita ematen ari den taldea, baita iazko denboraldian ere, Orio bigarrenetik, Donostiarra hirugarrenetik, eta azken bi urteetan irabazle izandako Donosti Arraunekoak laugarren kaletik izango ditugu. Ea zailtasunik ez duten, ez da txakeldu eta bere lanari ekin ahal izateko, txanda hontan arituko diren hiru taldeak. Nola ikusten duzu txanda? Bueno, Bai. ba, Ez dakit haizearen eragina den ala ez, baina hor, hots arraro bat, entzuten ari gara. Bai, itxuraz. Bai, ez, esan nahi nun, bueno, ba, hemen, ETE Ligako traineruak ditugu, baina, bueno, ba, denboraldi aurreko estropadetan ikusi ba, da San Juan, San Juanek oso maila ona erakutsi du. Euskotren Ligako traineruen artean sartu da, ez, ba, egin dien aurreko estropadetan. Eta, bueno, ba, igual Hernani nik uste izan daitekela apalena, ez, bai txanda hontan eta bai gaurko estropada hontan. Osea, irabazteko gehien duena. Bai, hori da, argi eta garbi. Eta, bueno, pues, talde gaztetxoa, eta, bueno, pixka bat berritua ere bai, eta, bueno, ikusiko da, ez, hor estropada batzutan Zarautzekin gertu ibili da, beste batzutan agian urrutiago joan zaizkio, orduan, gaur galtzeko ezer ez eta irabazteko dena duten neska hauek. Bueno, hor, lerrokatuak, baina agian zertxobait aurreratuta ikusten ditu zarauztarrak, ez da? Bueno, eta orain alderantziz, atzean eta buiaren, parean San Juandarrak ikusten ditugu. San Juandarrak ditugu gainera Gipuzkoako txapelketaren, istorioan, 18garren, izango da, jokoan izango dena berehala, baina San Juandarrak ditugula, garaipen gehien dituztenak, 4 aldiz lortu dute irabazle izatea, Oriotarrak 3 aldiz, Donostia Arraun eta Getaria Tolosak bitan, Zumaiak ere beste bitan lortu duen modu berean. Eta, bueno, lortu dute ontziak lerrokatzea, besoak luze, patroiek, eta bandera txuria, ja! Hasi zaigu Gipuzkoako emakumezkoen 18garren, txapelketa, Hernani bigarren kaletik, Pasai Donibane hirugarretik, Zarautz laugarren kaletik, azkenean zirudiena baina arazo gutxiago izan dituzte ontziak lerrokatzeko, eta lanean tajuz ikusten ditugu, ja! 20 segunduak bete dira, estropada gera ezina dugu, nola ikusi dituzu zure taldekideak? Ondo, ondo, bai, ondo, txukun gogotsu ikusten zaie, eta bueno, hasiera behintzat iruditzen zait oso polita egin dutela, eta Gehiegi erotu gabe, arraunean oso zentratuta ikusi ditut, eta lanerako ahalegin horretan ondo ikusi ditut hiru taldeak. Bai, bai, nik uste, ba hori ez, gainera lehenengo estropadak dira ere bai, eta igual gorputza oraindik ez dago guztiz ritmoz zea, eta irteera oso eroak izan gabe, ez, nahiko gogor arraunean, eta Ba, ero xamarragoak ikusi ditugu aurrerako txanda horretan, ez da? Bai, eta bai, nik uste ba hori ez, hasieratikan luze-luze arraunean, eta bueno, ba, uda luzea Bere lanean murgilduta. Bai, baina igual gero aurrerago ere, bada ez, osea, oraindikan ekaina hasiera da, eta bueno, oraindikan igual gorputza ez dago guztiz puntuan, eta gero izango ditugula igual beste salida eroago batzuk, baino. Bueno, itxuraz hortxe ikusten ari gara, favoritoagoaren txartelarekin irten diren Pasai Donibane eta Zarauztarrak agian zertxo bat aurre hartu dietela Hernanikoei, bigarren kaletik dijoazen, Hernanikoei, baina hau hasi besterik ez da egin, bigarren minutura hurbiltzen ari gara, eta itxuraz, itsasoaren egoerak ez du behera egin, agian zertxobait argitu ere, hor, datorren horretan, argi gehiago ikusten dela, eta behintzat okerrea egiten ez duen bitartean Gaitz Erdi, ezta? Bai, ez dirudi oraintxe bertan okertuko denik epe motzean, eta bueno, pues hemen nesken hiru txanda ordu erdi, hiru ordu laurdenen bueltan jokatuko da, eta itxuraz behintzat ez du, eguraldiak ez du aldaketa handirik egingo. Espero dezagun horrela izatea, esango dizut, nire lankide izandako Patxi Egurrolak eta biok askotan esaten dugun moduan, guk iragarpen bat egin eta kontrako ateratzen da, espero dut zu ez ari hortakoa izatea. <laughs> Arraunlarien zorionerako, eh? Bai. <laughs> Aurrera doa, hirugarren minutu honetara, hirugarren minutura hurbiltzen ari gara pixkana, pixkana. Eta, iruditzen zait baieztatzen ari dela zertxobait, ez da? San Juandarrak ez zertxobait branka erakusten ari ote diren, baina zarauztarrak ere oso arraunean ondo ikusten ditugu, eta hernanikoak, zuek aipatu bezala zure taldekideak, agian zertxobait atzerago, apal-apal, baina bere lanean sartuta, ez da? Bai, nik uste, garrantzitsua dela gaur behaientzako estropadari eustea, ez haustea eta atzean ez Ez geratzea. gelditzea, hori da, ez? Eta, bueno, pues, bakigula nun gauden eta baina hori garrantzitsua Non zaudete, konta iguzu? Aprobetxatu behar dugu, hemen zaitugula. Nolako taldea osatzea lortu duzue eta ze helbururekin, egiten diozue aurtengo Lehengo urtetik pixkat mantentzen dan taldea da eta Hori albiste ona da, dudarik gabe. Bai, ze egia esan oso zaila da eta gehiago Eta arrantza asko dago orain kantauri itsasoan emakumezkoen inguruan ere, eh? Bai. Sare asko botatzen dira. Bai, asko sareak, kainaberak eta denetik, eta arpoiak. Eta Arpoiak ja, ez dakit. Eta bai, pues zaila da, eta Hernani bezalako herri baten, oso zaila da kirol hau mantentzia. Eta bueno, pues aurten notizia ona izan da, hori, lehen urteko neskek jarraitzen dutela, eta taldea nahiko mantendu dela, nahiz eta murritza izan, bueno. Izan ditekeen albisterik onena, zalantzarik gabe. Bai, ze, bueno, xeri asko edo, bueno, urte txar asko pasa ditugu eta bueno, hori notizia ona da. Baina, bueno, hori, taldea oraindikan heldutzen eta ikasten, ez? Asko ikasten, asko dute ikasteko oraindikan. Eta, bueno, nik uste lan onian ari diala eta hori erakutsi behar dutela, aurten. Lan horri uzten diotela eta bueno, aizu, hemen sorpresak emateko gaude eta Bai, ahal diran guztiak onak diren bitartean. Aurrera doa estropada, Lentzia boga puntu horretara irister, ditugu emakumezkoak, bi mila zazpiehun eta hirurogeita hemezortzi metroko eremuan arituko dira, ziaboga bakarrera, aurten lehen aldiz Espainiako txapelketak ere neurri horretan, lehiatuko dira, Castron egingo diren estatuko txapelketa horietan. Hori ere bada albistea. Beste albistea zera da, ez dakit azkenean baieztatuko den, baina beteranoen mailan ere Espainiako txapelketa lehiatuko dela. Hor ere eztabaida pixka bat egon daiteke, emakumezkoan zerbait argitu da eta orain beste batean sartu behar gara. Roe, dio, a ze joera daukaguna arraun mundu honetan. Bai, barkatu. Ea ba, ze referentzi markatzen dizkiguten txanda hontan, ditugun, hiru taldeak. Zur, kronometroak. Ara. Zarautz aurretik, ez? Bai. Zarautzek oso denboraldi politak egin ditu, eh? Hortxe batakoak. Ja, Zarautz, 5:54 hortxe. San Juandarrak ere, ja, 6 minutu. Esango nuke. Gero epaileek, eskainiko dizkigute denbora zehatzak. Gustatzen zaio arrauna trinkea kentzea, frenatu egin da pixka bat ontzia, baina ondo utzi diote behintzat arazorik ez izateko Hernaniarren sartzearekin, zertxobait ereki dire hasieran, baina ondo itxi. Ja, 6:20 inguru, epaileekin bat egiten dugun. Aldeak oso Ba, nabarmen, argiak. Bai. Eta, bai, bueno, bai da, azkenean San Juan, oi, Zarautzek, ba, tartetxoa zabaldu Zirudiena, du. baina zabalagoa, Bai, ziaboga bueno, puntu horretan, ez da? Hauek ere etxean jolaste dute eta ondo ezagutzen dute tokia eta Eta bueno, nik uste eroso ari diala, eroso ikusten zaia arraunean. 5:50 zarauztarrek markatutako denbora, San Juandarrek 10 segundo gehiago behar izan dituzte, 6 segundu epaileak hartutako denboren arabera, eta 6:20 izan da hernanikoek, hortxe ikusten duzue, hernanikoek markatutako denbora. Aldeak argi xamarrak, 10 segundu, bueno, badira zerbait, ez da? Bai, ez da guztiz erabaki horra, baina nik uste baietz, gaina bi luzeko estropada bat da, eta ba, hori, Zibagotik ateatzea aurretik eta gaina diferentzia horrekin, ba lehen esan den bezala, ez, ja eroso baldin bazatoz, ba oraindikan Bai. itzulera oraindik erosogoa eta bai, ni Eta zarauztarrek zuk ondo adierazi bezala ezin hobeto ezagutzen dute estropada Bai, eremu hau eta inguru hau, kluba bertan daukate eta ordu asko eta asko sartutakoak dira, itsas ur hauetan. Hoi da. Hauek ere, taldea neurri batean eustea lortu dutela iruditzen zait, errefortzutxoren bat ere baita etorri zaiela eta, bueno, ba, ETE Liga horretan lan polita, lan txukun egin dezaketela erakusten ari dira gaurko honetan, ez da? Bai, ba, hori ez, garrantzitsua da urtetik urtera mantentzea eta ba, taldea sendotzea, ez? Eta lehen urtean ja izpi batzuk egin zituzten eta, bueno, gauza politak egin zituzten eta bueno, nik uste aurten ere, ba, gogotsu daudela, ba, taldea mantenduz gero, ba, beti daukazu, ez? Ba, puska bat gora egiteko aukera hori eta Iruditzen zait, Zarautz zera, heldutasunerako bide horretan oso nabarmen pausoak eman dituen, taldea dugula. Onura horretan gauza nahiko argiak egin dituztela, banderaren bat lortu eta handien artean, hor mokoka sartu ahal izan dira denboraldi amaieratan. Denboraldiak nahiko motx geratu zaizkie azken urteetan. Bai. Emaitzarik onenak Bai, denboraldia aurrera joan ahala lortu dituztela. Ez da, bai. Eta denboraldi hasiera honetan, ba, bueno, baina txukun honetan ikustea, ba, iruditzen zait itxaropenerako ere arrazoiak emango dizkiela zarauztarrei. Bai, noski baietz. Baina, ba hori ez, beste urte batzutan ja egin badituzu zure, eduki badituzu zure egun, ez, bereziak eta hola egun politak, ez, eta jendea mantentzeak eta Jendea ba, mantentzeko garrantzi handia izan bai, dezake horrek, eta, garrantzia du, jendea mantentzen duzu, jendea ilusioakin dago, lehen urtean egin duzun hori hobetzeko, eta bueno, bai, nik uste ilusio hori edukiko dutela. Bueno, ez dakit ilusioa den ala ez, baina behintzat ondo ari zaiote arraunari eragiten, eta aizu, 10 segundoko aldea San Juandarrei kentzea zineagoa horretan, ba, kontuan izatekoa da. Baina San Juandarrek seguru izan, hauek ez dutela etsi eta ahaleginak eta bi egingo dituzte segundo horiek kendu eta ahal izan ezkero baita harrapari pasar. Bai, hemen egiteko. Metako bandera pasa arte inork ez dio utziko emateari eta ezin diezu utzi, ze hori, nahiz eta 10 segundo aurretik zaudela jakin, ba, besteek ere ez dute etsiko eta ikusten da hor borrokan jarraitzen dutela. San Juandarrek talde gazte xamarra, baina batelerak dira, eta hauek ja label horrekin ateratzen dira, eta on edo txarrerako, baina batelerak batelera, ez da? Bai, bai, bueno. Niretzako ba hori ez, gure niri arraunen ibiltzen nintzen garaiko batelerak, eta claro, gaur egun ja Orduan otsoak ziren, ez dago, ez daude ordungo zea, baina bueno, bai, aizu beraiek, batelerak dira eta izen hori defendatu behar dute. Eta, bueno, eta nik uste harrotasunarekin eramaten dutela ere bai, ez? Zalantzarik gabe, eta Bai, bai. emakumezkoen, borroka horretan ere, eragin eta zeresan handi xamarra dauka batelerena, ez da? Bai. Historia ezagutzen duzu, ez da? Bai, bai, bai. Napoleonen kapitainak uste dut oraindik ere gogoratzen direla San Juan de batelerek emandakoekin. Bueno, ba hortxe lanak amaitzen eta txukun ja! Zarauztarrek amaitu dute eta garaile lehen txanda honetan, San Juandarrak ez dute denbora gehiago galdu, ja! San Juango batelerek ere amaitu dute, bigarren postuan, estropada, eta berehala izango ditugu Hernaniarrak ere amaiera puntu honetan. Aldea areagotu egin da, garaile zarauztarrekiko. Baina lehen aipatu bezala bakoitzak bere helburuarekin ekiten dio estropadari eta denboraldi hasieran gaudela kontuan izanda ere, modu batean edo bestean, prestatzen dituzte prestatzaileek, antolatzen dituzte, ja, Hernanikoek ere amaitu dituzte bere lanak, hirugarren postuan. Denborak berehala jasoko ditugu, gogoratu hurrengo txandan izango ditugun ontziak, Hibaika lehen kaletik, Hondarribi hirugarrenetik, eta Zumaia izango dugula laugarren kale horretatik. Batzuk, helburu bezala erakutsi nahia, azken urteetako maila horrei eusten diotela gutxienez, eta besteak, aurre egiteko gai izango direla ere erakutsi nahien. Zarautzarrek eginiko denbora 11, 17, 87, berehala ikusiko dituzu denborak pantailan. San Juandarrek, San Juango Batelerek 11, 25, 57, eta Hernanik markaturiko denbora 12 minutu, 2 segundo eta 56 ehunen. Ze balorazio, Anitzue? Denborak ikusita, erreferentzia baliagarriak eskutartean ditugula. Beste Bueno, bi da, San Juanek argi dago juneko luzean galdu duela diferentzia guztia Zarautzekin, ze, Bai, bueno, gero poparian Bai, lan polita gero oso txukuna egin dute. Bai, 2 segundu jan diote, baina, ez da nahikoa izan, ez? Ez, eta gainera irabazitako segunduak berdin da brankas edo poparian irabazteak, eh? Hemen balio duena azken denbora da, ez da? <laughs> Bai. Eta hori, ez, baina, bueltako luze honetan, hori eutsi diotela eta ez dutela ere Zarautze alde egiten utzi. Eta bai. Eta, bueno, hori aipatzatik ere, bueno, bida Hernani ere, ziabogetan minutu erdira zegon, eta bueno, azkenean, bueno, ez da proportzioan igo diferentzia hori, ez, pixka bat. Edo beste irakurketa, zarauztarrak brankas oso maila polita eman dutela, Eta baina poparian pixka bat poparian holako nagusitasuna ezin izan dutela mantendu. Bai, baita ere. Bueno, hoixe esateko. Ikusiko dugu, ea bigarren txanda hontan arituko diren ontziak, zer eskaintzen diguten. Itxuraz, maila goreneko, ontziak ditugu, paperean, eta ze lehiaketetan dabiltzan ikusita, eta zer azken urte hauetan erakutsitako, zer erakutsi duten ikusita. Zumaiarrak trainerietan oso lan txukuna egin dute, eta hori izan diteke, erreferentzi baliagarria. Hondarribiak, azken urteetan, maila polita erakutsi du, Euskotren Liga horretan erdi mailan sendo ikusi ditugu, eta disgusto txoren bat ere eman diete aurreagoko taldeei. Eta Hibaikakoak, nahiko problema izan badituzte ere maila horrei eusteko, baita bulegoetan ere izan dute arazoren bat edo beste, baina erakutsi beharreko maila erakutsi, frogatu dute eta hor jarraitzen dute Euskotren Liga horretan, ez da? Bai, hoi da, bueno, orain, hurrengo bi txandetan Euskotren Ligako traineruak ditugu, eta nahiz eta liga oraindik hasteko ia hilabete falta, gaurkoak pixka bat ja adierazle gisa erabili dezakegu, ez? Liga horri begira nun ibiliko den bakoitza. Horixe egin beharreko eta egin nahi dugun, hausnarketa. Oraindik ere denbora pixka bat falta da ere, falta bada ere, lanak bere lanari heltzeko Euskotren Liga horretan. Hemen estropada eta entrenamendu bakoitza balekoa da, azken emaitza horiei begira. Eta gaurko hauek, argi dago denboraldi amaierarako ez direla erabaki horrek izango, baina eguneroko lan horretarako bai izango dutela bere eragina. Zer egin behar den edo zer konpondu behar den ikusi ahal izateko. Bai, hoi da, eta bueno, nik uste gaurko egunak ere, estropada batea jokatzen dian, txapelketak dira, ez? Eta bueno, entrenamentu on bat bezala ere erabili daitezkela, ez? Honek ligan ez du ezer baldintzatuko, baina liga hasi aurretik pare bat hiru estropada izateak, ez? Erritmoa hartzen juteko, nun zauden, nola zauden, Ba, bueno, Hor ere, talde bakoitzak eta prestatzaile bakoitzak bere helburuekin ekiten die orain ekiten diren estropada hauei. Hori da, ez? Baina, bueno, ba, froga politak diala ikusteko nun zauden eta nola zauden. Batez ere barrura begira, ez? Bai. Zure prestakuntza nola. Bakoitzak bere helburuetarako eta bere irakurketak eta bere aldaketak eta bere frogak egiteko erabiltzen ditu estropada hauek. Baita batzuetan, agian gero ligan horren beste arituko ez diren arraunlariak sartzeko, prestatzaile eta talde bakoitzak bere bai, bueno, gero bakoitzak, taktikak eta dituela. Bakoitzak mundu bat da eta bakoitzak bere helburua du eta Bakoitzak mundu bat gara eta taldeak, ba hori, unibertsoa. Bueno, ba pixkana pixkana hurbiltzen hasi dira. Helmuga irteera puntu horretara. Haizeak behintzat ez du bera egiten, baina aldaketa nabarmenik ere ez da antzematen. Eta, bueno, ba, eskertzekoa izango da arraunlarien aldetik, baldintza antzekoetan aritu ahal izatea, ez da? Bai, beti, bueno, hoi, gure eskutatik kanpo dauden gauzak dira, ez? Eguraldia eta baino Eta horrek ematen dio xarma berezi bat kirol honei, ez da? Bai, baino, bueno, beti ere, zure alde jokatzen dunean aldaketa horrek, ba, bueno, ondo, baina zure aurka jokatzen dunean beti gelditzen zaizu. Re Dios. Ah, zea hori, ez, eta orduan ba, Bueno, baina aitzakia behintzat geratzen zaizu, Bai, eta, bueno, baina, eske bueno. horren aurka ezin genuen ezer egin. Beti ere baldintza berdinetan jokatzeak, ba, bueno, Bai. ba, ez dakit, ba, justuagoa edo dela esan dezagun, ez, ba, azkenean benetan, bakoitzaren bakoitzak egiten irteera duena azkarra iruditu zait esan duela epaileak izango dela, beraz zuhur ibili beharko dira, eta alde txikia baldin badago ere eta kale batetik bestera, traineru batetik bestera, ba, irteera emango dela adierazi die. Elias Arruebarrenak, bandera Euskal Federazioko burua, denbora gutxi dela eginiko hauteskundeetan ja, erabakitako, aukeratutako presidente jauna. Lanean lau ontziak, lehen kaletik Hibaika, Hondarribia hirugarrenetik, Zumaia hirugarren kaletik, eta paper gainean itxuraz, ja maila gorago bateko ontziak, ja, 20 segunduak bete dira, estropadak ere ezina dugu, eta 20 segundo hauetan behintzat ez da ikusi, ez dirudi, ba, talde bat edo beste atzean geratu denik, eh? Ez, hiruak parian atea dira eta parian jarraitzen dute. Ea ba, estropada aurrera joan ahala, ze aldera egiten duten, ontzien postu horiek, baina lanean serio, irteran ere nik esango nuke nabaritu dala beste, niri behintzat hala iruditu zait, beste sendotasun bat, beste pausotxo batekin ekiten diotela, agian liga, forman beste pausotxo bat edo eskileran zertxobait gorago egongo ote diren. Niri, niri iruditu zait, ez dakit. Lehen palada horietan nire Beharko luke, beharko Bai, luke, baino. Bai, gizonezkoen mailan eta baita emakumezkoetan ere, nik behintzat, lehen palada horietan asko adierazten naute. Sendotasuna, sortzen duten apar, gogo, ez dakit nola esan, eta harritzekoa da, ze normalean hainbat gauza esaten ditugu, baina niretzako behintzat oso adierazgarriak izaten dira lehen palada horiek, berriro ere diot, eta iruditu zait, erakutsi dutela beste gose batekin, beste gogo batekin ekiten diotela. Beste grina batekin. Bueno, beira, badirudi Zumaia eta Hondarribia hor paren da Hibaika pixka bat atzean gelditzen hau. Bigarren minutua oraintxe bete dugu. Kontu izan bestalde, hutsik dagoela bigarren kalea eta erreferentzi horrekin, ba igual pixka bat ere, ez dela horren argia izango, baina itxuraz bai, itxuraz hirugarren eta laugarren kaletik doazen, Hondarribia eta Zumaia alde pixka bat kendu diezaiokete horretako Bai, ez da, Hibaikakoei. traineru erdi bat esango nuke, baina. Bai, lehen luzean, gizonezkoen txandan, hirugarren txanda horretan Hondarribia aipatzen ari ginen, oso atzean geratzen ari zela, eta azkenean 3 segundo besterik ez ziren, ezta? Bai, askotan ere ematen dian erreferentzik ez dia, ematen direnak edo ikusten ditugunak. Ikusten direnak, bai, hori da. Ez dia gu ahalegintzen gara erreferentzi ahalik eta fidagarrienak entzuleei, ikusleei adierazten, ez da? Bai, eta gero irudiak oso politak dira airetikan, baina ez dakizu ze angulotatik dauden eta nola, eta estropada eremuarekiko. Baina hortarako gaude, ez da? Bustitzeko eta gero egurra hartzeko, hauek ezertxo ere ez dakite, ez dakit zer esaten ari ziran, eta hara gero, hara gero. Ba, bueno, bai, gu ere aita eta amaren seme alaba gara, eta nik beti aldarrikatzen dut hanka sartzeko eskubidea, ez da? Bai, noski. Bueno, ez gara holako sakontasunetan sartuko, nahiko sakontasun badugu hemen, itsasertze honetan. Eta aizu, bereari heltzen ari zaiotela, 3 minutu eta erdi estropadari hasiera eman zaionetik, Hondarribia esango nuke, Hondarribiak branka erakustea lortu duela, erreferentzia honen arabera, bai. Eta zumaiarrak ere laugarren kale hortatik lan txukuna egiten ari dira, ondo eusten ari zaiete. Lehen donostiarrarekin aipatutako gauza bera, konturatu al zara zumaiarren, patroia lema behin baina gehiagotan ja laugarren kale hortatik joanda ere, bai, ateratzen duela eta ontzia oso orekatua eramatea lortzen duenaren adierazle badala, ezta? Eta Hibaika lehen kale horretatik, ahaleginak eta bi egiten, erakutsi nahirik denboraldi hasiera hasieratik, bere inguruan egon daitezkeen zalantzatxo horiek ez direla funtsezkoak eta aurten ere borrokan aritzeko prest ditugula Madalenekoak. Bai, gero gaina kale niretzako, osea, kale txarra ez, alegia, kale bat hutsa daukazunean tartean ere beste papeleta bat jokatu behar duzu, eta hori Erreferentzi desberdina da. Bai, eta hori ere pixka bat, jakin behar da, eramaten, eta ez da berdina, ez? Bai, kudeatzen. Ondo Agian, ondo baldin badakizu, aprobetxatu dezakezu itsasoaren baldintzak, segun eta zeintzuk diren. Bai. Koltxoi hori duzulako batea edo bestea egiteko, Bai, baina ez da? batzutan emateu, zu bakarrik zoaz kale hortatik eta estropada beste toki batean jokatzen ari dela, eta batzutan ematen du bidia pixka bat, galtzeko edo ateratzeko, ez, estropada hortatik. Bai. Baina, bueno, hortxe daude, eh? Engainagarria izan daitekeela, Bai, hori da, alegia. bai. Baina, ez, ikustea hauek ere ez daudela, ez da oparitzeko eta hortxe uste diotela, ondo uzten diote estropadari. Eta palada berean, Palada berean ikusten ditut Hondarribi eta Zumaiarrak. 5 minutu igaro dira, gogoratu denborarik onena lehengo ziabogan Zarautzek markatu, lehendabiziko ziaboga horretan lehen txandan 5:50eko denbora markatu dutela, eta itxuraz denbora hori hobetu beharko lukete txanda hontan, dijoazen, ontziak, lau ontziak esaten ninduen, ja ohiturak dira. Barneratutako ontziak hiru bai dira, bigarren txanda hontan, lanean ditugunak. Hortxe ikusten ditugu buiak, balizak, eta, 5:50, ez dute hobetuko, Gertu egon daitezke, baina hobetu ez. Ja, oraintxe bete bai dira 5 minutu eta 50 segundoak. Argi dago Laurak gainditu egingo dituztela, eta hara, Mira, azkenean Hibaika hara erreferentziak, hara. Ja, Hibaika, Sei. ja, Hondarribia, ja, Telmo Deun Zumaiako ontzia, eta, zertxobait joan egin zaio gainera. Ereki egin dira. Zer esan dizut egurrolarekin gertatzen zitzaigula, guk esan eta kontrakoa gerta. Eta, aizu, gainera aitortu behar dut, nahiz eta nere alaba aurten ez dabilen arraunean, baina gustora ikusten dut herriko Hibaikako taldea, lan polita eta, gustoko lana egiten. Ze lehen aipatu duzu garai bateko Hibaika eta Batelerak, ze nolako mailan, ari ziren, azken urteetan ja maila apalago batean, Oreretakoak eta sufritzea ere tokatu zaie behin baina gehiagotan. Bai. Bueno, denborak hementxe ditugu, Hibaikak 6 minutu eta segundo bat, bigarren, Zumaia 6 segunduko denborarekin eta Hondarribia 6 hiruko denborarekin hirugarren postua lehen ziaboga honetan. Bueno, lehengo txandakoek baina denbora eskasagoak egiteak, zer adierazten dizu? Bai, bida San Juanen, osea, San Juanen denbora egin dute, hori, Zarautzek markatu denbora onena, oain ikusiko deu, ea Zarautz lehen aipatu dugun bezala, brankaz oso ondo joan ote dan eta gero Ez ote dan poparian hain ondo etorri eta ez hor pixkat hitz egiten aritu geana, ze gero ba hori, ba San Juanek ez du Zarautzen markatu dun diferentzia hori gero bueltakoan ez da gehiagora jun, eta ba, pixkat hori ez esan deula, ba, igual Zarautzek <clears throat> pixka bat buelta hori izan dula okertxeagoa edo. Pues guain ikusiko gara, ez? Bueno, osea, ni egia esan pixka bat harrituta geratu naiz, ez? Pentsatzen nun hobetuko ikusita ere baldintzak ez diala aldatu. Pentsatzen nun, ba, Aizu, eta nola engainatu gaituzten Hibaikakoak? Bai, bueno, hori dudik gabe. Zen. Bueno, ba, amaieran, zarauztarrek, markatutako denbora 11 minutu eta 17 segundo, 87 ehunenekotakoa izan da, eta hor izango da talde hauen, erreferentzia, eta jakitun, suposatzen dut pinganilloak eta, berotzen hasiko zirela, eta esango zietela zarauztarrek, ba, denbora dexente laburragoa markatu dutela, eta hori hobetzea helburua izanik, astindu beharko dituzte. Ederki. Bai, Besoak, bai, bai. arraunak eta hauspoak. Eta, bai, gorputz osoa. Bai, norbait batek belarria gorri-gorri ukiko du, dagoeneko. <laughs> Baten batek ere esan, aizu, <laughs> izorratu egin da eta ez dut ezertxo ere entzun. Bai, lasartu eder hartuko dute behin baino gehiagotan patroiek horiek gertatzen direnean, Bai, bai, bateria bukatu zaio eta ez dizut entzun. Arazoak ditu. Bueno, goazen txantxak alde batera uztea, ze hauek, broma gutxi. Ba, broma gutxi dituztenak eta bi, eta Hibaikakoak gainera seguru nago, ez dakit berak zer referentzi jasotzen, izango ziren, baina ikustea, frogatzea, ba, lehendabizikoak izan direla maniobra puntu horretan, poz ederra eta ederki hauspotuko zituen, Bai, eta hortikan ateatzen zea. Jo, Txispa batekin, Jo, nik harria. Ziaboga eman eta hor erdi erdian eta parekatua zauden, parekatua edo erditua hor erdian zaudenean ikustea oraindik ere besteak ez dutela brankarik sartu, ño! Buf! Ase hauspoa ematen dizun. 10 minutu berehala estropadari hasiera eman zaionetik, minutu eta erdiren bueltan helmugan behar dute izan, gutxiago. Zarautzek markatutako denbora hori hobetu nahi baldin badute. Itxuraz, hirugarren eta laugarren kaletik doazen, Hondarribia eta Zumaia lehen bezala oso parekatuak ikusten ditut. Hor dagoen tarte horrek, lehen engainatu egin gaitu ederki. Hibaika lehen kaletik eta Hondarribia hirugarren kaletik baidoa, eta bigarren kalea hutsik joanik, ba, aipatu dugu ezustekoa eman dutela eta lehendabizikoak izan direla Hibaikakoak, ziaboga puntu horretan, aldeak ez dira handiegiak izan, baina aizu, behintzat, albiste pozgarria jasotzeko nahikoa izango zela, eta ikus dezagun, estropada helmugara hurbiltzen ari diren honetan, gauza itxuraz, bai, itxuraz Hondarribia, itxuraz Hondarribia, eta norabideekin ere badago alde pixka bat, zumaiarrak hasiera batean xuxen, baina gero estriborraldea hartu dute, Hondarribia, esango nuke nik, Hondarribia eta Hibaikakoei agian luzezko egin zaiola bigarren luze hau. Bueno, behintzat aldeak laburrak, Aldeak, baina erne, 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 a, bide finish, bide finish, Hibaika, ja, ja! Eta ja Zumaia. Ni busti egin naiz. Bai. Alderik ez da izan ia ia, baina nik esango nuke Hibaikakoak branka sartu branka dutela. sartu du aurret, bueno, Abiadura gero ikusi beharko, Bai, gero erreferentzia buiak eta epaiek, nun jarri daukaten, duten lerroa, hori da. lerroak zer markatzen duen, baina gustoa behar dute izan, lehen edo bigarren izan, badakit guri berdin zaigu, paperaren gainean, beroiei ez, baina kriston estropada bota dute, Bai. Une oro hirugarren ikusi ditugu. Bai, baina bai ziabogan eta bai helmugan. Hala, isilik nahi. Ea, goazen ikustea errepikapena. Goazen ikustea errepikapena. Hortxe, ea, ea, ti, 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 bai, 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 bai. Bai, nahiko argi. Ja, eta buf. Bai, bai. Buf. Goazen, hemen ditugu denborak. Eta nire herritarrak gustora izango dira. Jo, aldea, baina kristona, 76 ehunen. <laughs> Hibaikak 11.22.6 ehunen, Hondarribiak 11.22.66 ehunen, 60 ehunenekotako aldea, segundo erdia, eta Zumaiak, Zumaia ja, 3 segundo gehiago behar izan ditugu, 11.25.32. Txantxak alde batera utzita, aizu, estropada polita, borroka, parekotasuna, eta denboraldi interesgarria eskaini dezaketenaren adierazlerik onena, ez da? Bai, osea, guztiz ados ze Behingoz bada ere, guztiz ados, ez? Bai. <laughs> Bai, honek esaten du, ba hori, ba taldeak, bueno, agian gehiago edo gutxiago eduki dezakete, bakoitzak bere Bai, eta orain bakoitzak hemen ere bere irakurketak egingo ditu. Ez, kalea, erreferentzia, haizea. Bai, baina 3 segundun, hiru untzi, 3 segundun, bueno, nik uste izan daitekela eskatu dezakezun eszenatoki hoberena, ez? Guretzako egon ditekeen albisterik onena, pero horientzako ez. Ez, baina, bueno, ba, liga lehiatu bat izatea eta segundu gutxitan untzi asko egoteak asko esan nahi du bai, osea, asko ematen du bai espektakuluantzat eta nere iritziz ere, kirol honi eta emakumeen kirolai, ere zea egiten dio, ez? Mesede, dudarik gabe. Mesede handia egiten dio, esan nahi du, Bai. mailak parekatzen nahi diela, jendeak geroz eta hobeto prestatzen ditula gauzak, eta bueno, ba, badagola sendotasun bat eta badagola etorkizun bat. Bai, eta ez hori bakarrik, holako borroka eta horren parekatuak diren, estropadetan, ligetan, lehietan garaile izateak beste gauza bat ere Bai, badu. argi. Bai. Azkenean besteak ere irabazi nahi dituzu eta nagusitasun handiarekin, baina borrokatua benetan parekatua izan den estropada batean garaile izateak beste xarma bat badu eta zure barruan ere beste eragin bat izaten duela onartu behar dugu. Bai, eta saltxa hori egotea ere, ez? Ba, ez beti, Bai, noski, ez horregatik beti diot. berdinak, eta bueno, ba, batzutan tokatuko zaizu ez irabaztea. Zu zarenean beti irabazten ari dana, bueno, ez diozu horren beste, Bai, eta, bueno, jo, eta, baina nik ezin dizut zaletu esan bezala. ze sentitzen den, ze niri ez zait gertatu. <laughs> Nik bizi izan dut, baina orain dela urte asko, orduan ja ez dut gogoratzen ere. Baina, bai, egia da, ba, irabazten naizenean beti, ba, irabazte gosia hori dakazu eta baina argi dago publikoantzako eta espektakuluantzako eta denantzako eta nik uste kirolan osasunantzako ere bai, osea, beharrezkoa dala. Hola egotia, gauzak estu egotia eta Aizu, eta emozio faltarik ez du izan, eh? egotea. Ez. Txanda honek, bai Ziabogan, baita amaieran ere, ze ia, ni, hirugarren ikusten nuen Hibaika. Zertxo, alde handirik ez, baina hirugarren ikusten nuen, eta hara? Eta azkenean, begira. Ba, bueno, esan beharra daukat hala ere, ez duela lortu Hibaikak Zarautzen denbora hobetzea. 5 segundu. Bai, hori ere badari Hori ere, bueno, jendia jakin dezan, ba, bueno, ez dakit, Bai, noski. igual jendiak ez ditu apuntatu datu guztik, eta Hortarako gaudegu. <laughs> Eta, bueno, ba, esan, ba, hori txanda irabazi dute, baina, bueno, ba, bida, Zarautzek Bai. Aipatu dugu oso estropada txukuna egiten ari zirela, bai. eta azken urteetan gero eta sendotasun gehiago erakusten ari direla, eta bere emaitzek, esango nuke, hori baieztatu egiten dutela, ezta? Bai, ba, bueno, gaur lehiakide zuzenak dira, ba, bueno, gero ligan ez dute elkarren aurka jokatuko, baina, bueno, ba, erreferentzi polita da ere bai zarauztarrentzako. Bueno, ba, hirugarren, txandaren, zai gaude. Gogoratu nola irtengo diren ontziak, Tolosaldea, Orio, bigarrenetik, Donostiarra hirugarrenetik eta Donostiarraun izango dugu laugarren kaletik. Prestatzen diren bitartean, eten txiki txiki bat egingo dugu, berehala bueltatuko gara. Ya, si están aquí ya. Bueno, ba, eten honen ondoren eta gure paperak eta gure jaso beharreko datuak zertxobait txukundu eta xuxendu edo argitu ondoren, azken emakumezkoen Gipuzkoako txapelketaren hirugarren estropadari, hirugarren txandari ekingo diogu, 2778 metroetan arituko diren lau taldeak, Tolosaldea, Orio, Donostiarra eta Donostia Arraun izango ditugu. Gogoratu azken bi urteetan Donostia Arraunek, ligak eta Donostiako estropada bezala, Gipuzkoako txapelketa ere irabazita ditugula, eta bitan garaipena baita lortu ere, Donostiarrak ere beste bitan irabazia dauka txapelketa. Eta garaipen gehien dituzten taldeak, Pasai Donibanekoak ditugula, San Juango Batelerak 4 garaipenekin, 3rekin Orioko taldekoak, eta Zumaiarrak ere bitan lortu dutela Gipuzkoako txapeldun izatea. Pixkana, pixkana hurbiltzen ari dira irteera puntura epaileen aginduak jarraituz lanean izango ditugun lau taldeak, eta gogoratu, lehen, Anitzak adierazi bezala, denborarik onena, erreferentzi baliagarria, txapelketarako erreferentzia, Zarautzek, markatu duela 11 minutu 17 segundo eta 87 ehunenekotako denborari esker, orain arteko denborarik onena markatu bai dute zarauztarrek. Bigarren txandan aritu diren Euskotren Ligako ontziek ez baitute lortu denbora hori hobetu ahal izatea. Txanda honetakoek bai, ezta? Lortuko dute denbora hori hobetzea. Zer diozu? Bueno, teorian beharko luke, ez? Nia. Baino, bueno, aizu bate daki. Bueno, itsasoan behintzat, itsasoa igual bai zertxobait altxatu da. Haizea ere ez dakit berdin berdina den, eh? Bai, zikindu egin da girua. Bai. Hara, hara Getariko xagua nola ikusten den. Hor, laino artean eta argibili, argibili. Bai, hor badirudi ura. Bai, hor txubaskoa eta denetik dator, eh? Ura da eta honeak dator eta Ui, zarauztarrak, nola ari dire gozatzen. Ametxetan. Erne epailea hortxe ikusten ari gara, berehala suposatzen dugu lehen bezala epailea, irteera emateko helburua izango dutela, oraindik eta gehiago berriro ere diot, Getari aldera begiratu eta xagua hor laino artean, bo, desagertzen ari da, ez ote dutela apurtuko. Bueno, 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 ba, tensioa eta eskakitasuna itxuraz izan dezakegu, eh? Bai. Itsasoak eta eguraldiak bere kapritxoak izaten ditu eta itxura guztien arabera baldintzarik txarrenak izango dituzte txanda hontan arituko diren lau ontzi favoritoek. Emakumezkoen Gipuzkoako 18. txapelketa lortzeko ahaleginean izango ditugun azken lau ontziak. Bandera txuria. Erne, erne, ti, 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 ti. Haze tensioa. Bandera txuria jaitsi egin dute lehorretik. Berriro ere gora. Baita beste... Ja! Hasi zaigu hirugarren txanda. Tolosaldea lehen kaletik, Orio bigarrenetik, Donostiarra hirugarrenetik, Donostiarraun laugarren kaletik. Eta bereak eta bi emateko ahaleginean, parekotasun ikaragarria lehen palada hauetan. Eta, bueno, oraingoz behintzat itsasoak, ja, 20 segunduak igaro dira, estropada gera ezina dugu. Oraingoz behintzat, itsasoaren egoerak ez du baldintzatzen, ez du eragozpenik sortzen. Ontzien artean, irteera erabat parekatu eta borrokatua, eh? Bai. Lauak pare paren. Bea, iruditu zait pixka bat Arraun Lagunak atzeatua atea ote den, hemen Er? Hemen entzuten dugu haien delegatua ere kexan, ez dakit. Irteera hortan pixka bat atzeatea atea ote dian. Ba, bueno. Bueno, ba, minutua bete da eta ahalegintzen ari ginen entzuten, Donostia Arrauneko ordezkaria hurbildu egin da epaile mahaira eta ba, arazoren bat edo zerbaitekin oso ados ez zegoela ere adierazi die. Bueno, kontua kontu, lehen minutua bete ondoren, aurrera doa estropada eta bueno, serio, gainera eguraldia makur eta ilun dagoen inguru horretara hurbiltzen ari dira pixkana pixkana. Bai, bai. Eta ba, desiatzen, ahalik eta azkarren izatea, beti hala izaten da, baina gaur oraindik eta gehiago, ba, baldintza txar horiek ez jasan beharra izateko, ez da? Hoi da, lehenbailehen iritsi, buelta eta Bueno, erreferentzia honen arabera, esango nuke lehen posturako parekotasun handi xamarra, baina donostiarra izan ditekela. Donostiarra atzean gelditzen ari dela, iruditu zait nei ere. Bai, hirugarren kale horretatik atzean geratzen ari dela. Ea Hibaika eta lehengo txandakoekin alderatuta, bai, itxuraz, hontan ere ezin dugu hankarik sartu. Ez, ez, ba, hor bigarren eta laugarren kaleak erreferentzia emate digute hirugarrenarekiko eta ikusten da, bai, atzean gelditu diela. 2 minutu eta erdi bete dira ia ia estropadari hasiera eman zaionetik, gogoratu denborarik onena, Ziaboga puntu horretan Zarautzeko enbatak markatu duela, 5 minutu eta 50 segunduko denbora markatu zain zuzen ere, eta ba, lehendabiziko postu horretarako borrokak berean jarraitzen du, eta gauzak estu, igual oriotarrak zertxobait aurretik, baina bueno, zerbait esateagatik, eta botatzeagatik. Ze Bai, ze eske argi dago alde nabarmenik ez dagoela. Ez, ez du. Eta ikusten dugun bakarra zera da, ba, agian donostiarra, iragarpenetan ere ikusten, eta ba, entzuten genuen moduan, ba, Bai, pixka bat bai. atzea edo egon daiteke, no? Ibon Urbietak prestatutako taldeak, aurten agian, mailan zertxobait behera egin ote dutela, ikusi edo entzun edo iritsi zaigula behintzat, eta itxuraz baieztatzen ari da hori, oraingoz behintzat. Bai. Ni hemen ez dago bromaik, Ni, ba, gustatzen zait bustitzea eta botatzea, baina jo, ez naiz ausartzen esatea nor dan aurretik edo nor zertxobait atzetik, parekotasun ikaragarria ikusten ari bai naiz. Bai, ez, nik Laugarren uste, nik minutu uste hontara hurbiltzen ari garenoan. oraintxe bertan behintzat, Ziabogara iritsi artean hola jarraitzen badute. Itsasorratza ez ote dute jarri beharko? Ze iluntzen ari da, erabat, Bai, eh? bai, eta lainoa sartzen ari da. Oraingoz nik uste nahiko argi ikusten diala balizak, baina zorionez bai. Bai, bai, baina bueno, gu ja hemendikan Getaria gero ez da gutxi. Guk ez ditugu ikusten. Behintzat balizak, lehen bezala eta Ez. Eta bai, xagua oraindik bai, baina kostata. Bueno, xaguak eta arratoiak alde batera utzi eta 4 minutu eta erdi ia bete dira estropadari hasiera eman zaionetik eta ikusi behar, gauzak nondik nora doazen. Lehendabiziko postu horretarako gauzak estu, baina esango nuke Tolosaldea Donostiarra bi ertzetako ontziak, lortzen ari direla, zertxobait aurrera egitea. Eta hori da iragarpenek, gainera baieztatzen digutena, Bai. ez da? Bai, bai, bueno, aurre Paperaren gainean. Aurre denboraldian hori ikusi da, ez? Hortxe Arraun Lagunak eta Aurre denboraldian eta lehengo denboraldiaren amaieran. Eta Tolosa ere bai ibili diala. Bai, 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 jo, jo. Hor lehian, ez? Estu estun. Paperaren gainean behintzat, biak dira ontzirik sendoenak eta, garaipenerako posibilitate gehien dituztenak, berriro ere diot paperaren gainean. 5 minutu ia eta erdi igaro dira, 5:50 Zarautzek, markatu duen denbora, eta goazen ikustea, a ber, ea denbora hori hobetzea lortzen duten. Hortxe, hortxe ibiliko dira. Bai, bai, alde handiegirik ez behintzat. Erne, irekitzen hasiko dira pixkana, pixkana, baina kostako zaie denbora hori Ez, denbora hori ez dute hobetuko. Erne. Ez behintzat ziabogetan. Ez, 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 ez. Oraintxe bete da denbora hori, eta erne, Tolosaldea lehendabiziko postuan, Donostia Arraun eta zertxobait ireki dira gainera. Bigarren, Hirugarren hortxe oriotarrak ere ikusi ditugu. Zirudiena baina gertuago, Donosti arraunetik, eta Donostiarra, Bai, Donostiarra, ja, laugarren. Bueno, asmatu dugu hortan behintzat. 6:19, behin-behineko guk hartutako denbora, goazen denbora ofizialak jaso bezain pronto, horien azterketari ekitea, baina Tolosaldeak erakutsi du, Denboraldian, behin baina gehiagotan lortu dute denboraldi hasiera honetan, arraunen aurretik geratzea, eta gaur ere helburu horrekin irten direla. Bai, eta ez daudela txantxetako, eta hauek ere... Eta oriotarrak ere ez dirudi, etsitzeko asmoarekin ekin diotenik, Ez, denak, garaipen gosez eta... Ea, hemen ditugu denborak, eta berehala zuek ere hortxe dituzue, eta, denborarik onena Donostia arrauneri eman diete epaileak, hala izango zan, baina ni behintzat iruditu zait zertxobait aurretik, sartu ote diren, ez? Imaginak, frogatu egiten dute, epaileek ibili direla gu baino finago. Gu baino finago, bai. 5:57, ondorioz, 7 segundo gehiago Zarautzek baino behar izan dituzte Donostia Arraunekoak. 3 segundo gehiago Tolosaldeak, 6 minutu justuko denbora eman baitiete, ondoren Orio 6-3 eta 6:18ko denborarekin Donostiarra laugarren postuan. Bota, irakurketa. Bueno, ba... Ez dugula asmatu, Ez, hori ez, eta bueno, ba, baina, bueno, gu berriketako gaude eta epaileak denborak hartzeko, ez? Eta ez alderantziz, así que... Ara, nik bai. Adar jotze bezala esan dut itsaso orratzarena, baina ez dakit, Bai, baina, bai, lainoa gainean sartzen Jo, ari zaie. lainoa. Eta, bueno, hemendik nahiko argi ikustea oraingoz, baina, bueno, beraiek ez dakit ze bista daukaten hor kanpotik egia esan. Bai, berak ikusiko dute, baina argi dago baldintzak erabat aldatzen, ari direla momentu batetik bestera, Bai, eh? bai. Hori, esan, arraun aurretik sartu da, baino Tolosarrek hortxe uzten dute, orain hori jo Eta ez dira pixkat inondik inora fidatzeko moduko Ez, ez, aldeak, ez. eh? Eta hori jo pixka bat igual bai, traineru bat atzetik. Donostiarra bai jokoz kanpo gelditu da, nik uste. Ziabogan Eta 6 segundo kentzen zizkion, hori Donosti Arraunek, eta, bueno, ba, ez dira alde, erabat, finkatzen dutenak estropada, baina, bueno, markatzen dutenak bai, eta gorakan, argi xamar egin beharko lukete oriotarrak, borroka horretan sartu ahal izateko. 3 segundo besterik ez, Tolosaldea eta Donostia Arraunen artean, hor ja gauzak, desberdin ikusi daitezke, baina argi dago Donostia Arraunekoak, aginte makila ateratzeko helburuarekin irten direla gaurkoan, Akabo bromak. Bai, hemen ia gauzak serio jartzeia eta nik uste hemen inork ez dala etorri ezer gordetzen, ez, hemen denek dena ekarri dute eta gaur dena irabaztea etorria. Eta, hortxe Tolosa, Osea, nik ez dut ikusten aldeakin Ez, a ber, 3 segundo. dagoenik, eh? Bai, 3 segundo, traineru bat. Bai, eta Eta gainera kontuan izan da, batzuk lehen kaletik datozela eta besteak eta bestea laugarrenetik. laugarrenetik, bai, ez da Ikusi dugu lehengo txandan ere Ibaikarekin gertatutakoa, ez da? Iruditzen zitzaigun atzetik zetozela eta azkenean berak lortu dute branka sartzea. Hori da. Hori iruditzen zait ondo eusten ari zaiola, eta galtzen zituzten 6 segundo horiek behintzat ez direla nabarmen areagotu, handitu. Eta zalantza zera da, lehendabiziko postu horretarako erreferentziak, zail ditugun honetan, nork lortuko ote duen, branka sartzea. Ziabogan behintzat ikusi dugu, Donostia Arraunek lortu duela denborarik onena, nahiz eta guk kontrakoa esan dugun, baina bere zorionerako epaileek markatzen dituzten denborak dira balio dutenak, eta ea, gauzak nondik nora doazen, ni arraunen alde bustiko nitzake. Bai, hemen ja gertu da azkauta. Bai, oso sendo ikusten ditut gainera, ontzia oso oso orekatua, baina ikusi dugu lehengo txandan, Ibaikak azken metroetan gure erreferentzitik ikusita nola branka sartu duten bat batean, baina iruditzen zait ezustekorik ez dela izango,. Ez da izango ezustekorik eta berriro ere Donostia Arraun, Donostia Arraun, ja! Donostia Arraunek garaipena eta baita denborarik onena. Ja! Tolosaldeak ere lortu du garaipena. Orio, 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 ja! Oriok hirugarren postua txandan eta Donostiarrakoak hortxe ikusten ditugu, zertxobait atzeratuta, lanak amaitzear. Ea berehala jasotzen ditugun denbora ofizialak eta sailkapena eskaintzerik daukagun, baina argi dagoena zera da. Ja, Donostiarrak amaitu ditu bere lanak, Donostiarra honek lortu duela berriro ere garaipena eta hirugarren garaipena baita lortu ere, oriotarrekin berdinduta geratuz Gipuzkoako txapelketei dagokionez. Sendotasuna erakutsi dute, Bere buruarekin erabateko konfiantza. Bai, eta azken zati honetan, bai, ja, hor branka jarri dute aurretikan, eta segi, eta segi, eta segi. Txantxetan esaten dugu normalean, baina motor arranka hau eta txau, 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 txau. Bereari ekin diote. Bai, eta Lehengo denboraldian 11 bider ikusi genuen hura. Ezta? Hori da, bai, eta diferentzia mantendu eta handitu. Bai, nik uste dut ziabogan baina argiagoak izan direla alde horiek. Bai, ni 6 bat segunduko aldea edo hartu diet eta bai. Eta arraunean oso sendo, Oso berean, bueno, argi dago taldea mantentzea lortu dute neurri handi batean eta gero eta sendotasun gehiago antzematen zaiela esango nuke. Bai, Etxabe prestaturikoei. Heldutasun hori lortu dute eta azkenean mantentzen baduzu taldea urtetik urtera ez jende berdinakin tal, heldutasun hori. Venga, hementxe ditugu denborak, pantailan ere berehala ikusiko dituzue. 11 minutu, hortxe, 10 segundo eta 8 ehunen Donostia Arraunek, markatu duen denbora eta horri esker, hirugarren aldiz Gipuzkoako txapeldun izango ditugu Donostia Arraunekoak, Juan Mari Etxabek prestaturikoak. Ondoren, Tolosaldea, 10, 11, 16, 96ko denborarekin, zuk aipatu bezala, 3 eta 3 bueltako luzean ere, 3 segundo kendu dizkiete luzeko. Ondoren, hirugarren postuan, Orio sailkatu da, 11, 23, 60, eta laugarren postuan Donostiarra, 11, 42, 60ko denborarekin. Zalantza zera da, ez, lehen, bigarren eta hirugarren sailkatuak, ez dago zalantzarik, ze Zarautzek lortu du 11 hamazazpiko denbora horrekin Orioren, aurretik sailkatzea, eta Donostia Arraun, Tolosaldea, Zarautz eta Orio izango dira Euskadiko txapelketan arituko diren ontziak. Hori da, hori da, sorpresa pixka Zarautzek, ez? Bueno. Paperan gainean ez zeon kinieletan eta oso estropada polita jokatuta, ba. Bai, bere lanean oso ondo, Bai, bai, lortu lehen du txanda horretatik gainera. Hori da, podiuma eta Euskadiko txapelketarako pase hori lortu Berehala du. izango dugu azken sailkapen hori, hurbiltzen ari baitzaigu Joseba Clavijo, ordenagailuarekin, eta ea ba, Donostiarra honek 11 hamar zortzi, sei laurogeita zortzira Tolosaldea bigarren sailkatu da, Zarautz hirugarren, 7 bederatzira, 11 hamazazpi hamazazpiko denbora egin markatu bai dute, eta ondoren Donostia Arraun, Tolosaldea, Zarautz, Hibaika, gu hori sartua genuen, laugarren bezala, baina argi dago ordenagailuak horretarako daudela, eta baita gure realizatzaileek ere lortu dute. Hibaika, laugarren postuan sailkatu da, Euskadiko txapelketan izango ditugu, Hibaikakoak, aldeak laburrak izan badira ere, Hondarribiaren aurretik sailkatzearekin, lortu bai dute laugarren postu hori. Esan bezala, Zarautz hirugarren, Hibaika laugarren, Hondarribia bosgarren, Orio seigarren, guk Euskadiko txapelketan sartzen genuen, eta hara, lehengo txandakoak nola sartu zaizkigun. Zazpigarren postuan Zumaia sailkatu da, Pasai Donibane zortzigarren, Donostiarra bederatzigarren, hauek ez dute Donostiarako bidaia gustoara edo alaiegi egingo, eta hamargarren postuan Hernani sailkatu da. Bejon Deiela, eta hurrengo asteburuan, Arraun Tolosaldea Zarautz eta Hibaika izango ditugu leia bizian Bermeoko uretan. Bermeoko Arraun Taldeak 50 urte betetzen baititu eta hori ere ospatzeko modukoa dela, iruditzen zait. Ba, agurtzeko astia besterik ez zaigula geratzen, iruditzen zait, eta Onintze, plazer bat izan da. Bai, berdin. Eta beste baten batean ere botako ditugu, bota beharrekoak. Hara gainera bukatu eta argitzen ari zaigu eguna. Bai, oraintxe, ikusten ari gara xagua. Ba, plazer bat izan da, eta zuei, ikusle, entzule guztioi, ba, agur terdi Manu Maritxalar eta lantalde osoaren izenean Gipuzkoako Federazioak babestu duen retransmisio honetatik. Agur terdi, hurrengora arte. Aio.